Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Esan digute euskaltegi batean bigarren kafea entzuten aritu zaretela, beraz, kaixo ikasle, ongi etorri euskarara. Eta euskara aipatuta, dozenaka ikasle ez daude konforme usapeko euskarazko azterketan lortutako emaitzekin. Eta irakaslekin batera, egoerari irtenbidea emateko Bilboko Ingeniaritza Fakultate kanpoan batu ziren atzo. Hainbat dira, 0 atera dutenak azterketan, Euskal Herriko Unibertsitateak ohar bat argitaratu du eta bertan gogorarazi du usapen prozesuak irekita jarraitzen duela eta azterketa berrikusteko eska daitekeela. Unak tabernan direla dio maizak, agian berandu noa. Ipelo ze hostia aldiro azkena, venga bagoaz, errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora, errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan, aztuko ez dugun ura. Efemeridetara jo beharko dugu 0 baino zenbaki handiagoen bila, adibidez 2018ko ekainaren 16an manifestazio oso jendetsu egin zuten Iruñan Altsasuko gazteen alde. 80.000 lagun baina gehiago batu ziren Iruñeko kaleetan, azken hamarkadetan bertan egindako manifestaziorik jendetsuenean. Aste batzuk lehenago, Espainiako Auzitegi Nazionalak 2 eta 13 urte arteko espetxe zigorra ezarri zien gazteei, 2016ko urrian Altsasuko taberna batean 2 guardia zibil eta haren bikotekideekin izandako istilu batean erruduntzat jota. Txiki geratu zen Iruñain manifestazio erraldoi batentzat. Ibilbide osoan zehar Altsasukoak aske, hau ez da justizia, oioak eta txalo zaparradak entzun ziren, eta nola ez, aurrera Altsasu kantua abestu zuten Mikel Marquezek, Estik, Eldrogasek eta Jon Maiak. Gazteen senideak holtza gainean eskerrik asko mezu erraldoiari tinko eutsi zamaitu zen ekitaldia, herriaren maitasuna eskertzeko. Izugarriak dira benetan egun hartako irudiak. Zurrari egia aurrera Altsasu. Ez bagenu izanen dugun bizigrinen, ez bagenu arnasik jaio ez baginen, ez bagende kalean azaldu ez balira. Hemerotekan gehiago arakatzen aritu naiz, beste manifestazioen bila eta entzun. 1980ko gaurko egunez, Kipitxapa amnistiaren aldeko ibiltariak izeneko martxa abiatu zen Baionako kartzeletik. Egun hortan 25 kilometro egin zituen Donibane Eloizuneraino eta hurrengo egunean muga pasa zuten. Muga pasatzearekin bat martxa 2 zutabetan banatu zen Hego Euskal Herria 7 egunez zeharkatzeko. Bilbon amaitu zen ekimena ekainaren 23an milaka pertsonen parte hartzearekin. Garaiko egunkariek dioten bezala, ez beharrik sortu gabe egin zuten martxa Jesusen bihotzaren plazatik areatzara. Amnistiaren alde, zigortuen alde, gu ere haiekin bat zigorpean gaude, ez dugu izaterik aske gabe, haiekin askatuko baigara gu ere, ez dugu izaterik aske gabe, haiekin askatuko baigara gu ere. Amnistiaren deba, garaipene. Eta milaka pertsona aritu ziren baitere gaurko egunez 1968an Euskaltzaindiaren aldeko diru bilketa egiten. Eginek hala jaso zuen, euriak lagundu arren arrakasta handia izan zuen Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan, Sestaon eta Barakaldon bai euskarari kanpainari jarraiki Euskaltzaindiaren alde egintzen diru bilketak. Hurrengo egunean San Mames bete zuten euskaltzalek, bai euskarari kanpainaren amaiera zen eta hauexek izan ziren Jose Mari Iriondo aurkezlearen lehen hitzak egun hartan. Gure herria suspertzea zuen helburu kanpaina honek, eta badirudi horrelako zerbait lortu dugula, baina hilabete batekoa edo egun batekoa ez bedi izan. Bestela gure buruak engainatuko ditugu, baina besteenak ez. Hori suertia nahikoak dien
inok ez zidan esana, Euskaldun izatia zeinek ezabana. Hobenuela hautatzia, munduko hiritarri izatia. Kantu leunak nahi nituz. Antzera mintzo zen eginen egun honi begira egindako adierazpenetan Gontzal Mendibil kantaria ere. Hilala biziko unean bizi gara, iraupena superbibentzia oraindik airean dago. Gogorra da aitortzea, baina gure istilu nagusia oraindik bizitzea da, bizi beharra esan zuen. San Mamesen entzuntzen lehen aldiz orduan kanpainari eta ondoren aldarriari berari soinu banda jarri dion Pantxoa eta Peioren bai euskarari kantu ezaguna. Euskarak izango zuen estatusa argitu gabe zegoen. San Mamesko jaialdia baino astepare bat lehenago, esei Euskal Sozialistak elkartzeko indarra alderdiko ordezkariek senatura eramandako auzia adierazle. Eginek orduan jasotzen zuenaren arabera, Gregorio Monreal senatariak hezkuntza arloan Moncloako itunetan jasotakoa ez betetzea egotzi zion Adolfo Suarezen gobernuari. Dena egiteko zegoen giro horretan ospatu zen bai euskarari kanpaina. San Mamesko jaialdi handiaren aurretik herri izan ziren hainbat mugarri aipatu dugun diru bilketa adibidez, edo eragileen ekarpen handiak. Adegi enpresarien elkarteak 5 milioi peztako ekarpena egin zuen adibidez. Uso gorria, dantzan nabil suaren gain. Uso gorria, uso xuria, herriak euskarari bai. Neure kabia daukat garretan, neure humeak neure zai. Nago doletan garretan, txinparta gainetan, neure humeak neure zai. Uso xuria argitu dute, hotzak datara zerdila. Uso gorria garretan dator, Euskal Herriaren bila. Uso xuria lengoa duzu, uso gorria geroa. Euskal Herritik uso bakar bat, iguzki aldera doa. Uso xuria... 150 pezetatan saldu zen San Mamesko sarrera bakoitza, eta jaialdia arratsaldeko 7etan abiatu zen. Uso zuri bat eta ikurrina zeramaten 3.000 puxika aireratu ziren. Izan ere, kanpainaren eta aldarriaren simbolo izan zen usoa. Kanpainaren sustatzaileek ekitaldira alderdien simbolorik gabe joateko eskatu zuten, anitza zelako deialdia eta kontrakotasunik ez sortzeko. Eginen kronikaren arabera, San Mamesen etzen simbolo alderdiko irik izan, baina bai independentziaren eta etaren aldeko oihuak. Giro politiko bortitza bizi zen trantsizioko Euskal Herrian, eta horren adierazle izan zen, edo horren ohikotasunaren adierazle bomba abisuaren kudeaketa. Antolakuntzak gauerdian San Mamesen bomba bat lehertuko zenaren abisua jaso zuen. Egoera aztertu ostean, Juan San Martin euskaltzainak mezu bat irakurri zuen, abisuaren berri emanez eta behin jakinda, bertaratuen eskutan utziz euren eserlekuetan mantendu ala ez. Ez omen zen, inor mugitu. Zutzen egur bilak, udabetezko beroan, dakidalako irauten duela, orainak ere geroan. Ez nau bizutzen egur bilak, udabetezko beroan, dakida... Mikel Lauaren doinu hauekin gaurko gonbidatuak aurkeztuko dizkizuegu. Uxue Artolarekin hitz egingo dugu. Urteak daramatzate amezketan moxalaragia komertzializatzen eta Aralarreko markapean egiten dutenaz hariko zaigu. Julen Unanue ere badator gurera, badakizue ez dugula segula gaia jakiten, beraz sorpresa izango da denontzat. Aizea Martiartuk bere single berria aurkeztuko digu eta minututxo batzuk lapurtuko dizkigu. Eta lehen aldiz berriro podcastaren atal berri bat entzungo dugu, Jokin Barriola protagonistatzatuena. Entzuleok, ekainak 16 ditu gaur eta asteartea da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe Arbegozo egunon. Baita zuei ere. Eta zuekin Noa Gaztainago Jarbide egunon. Egunon. Eneko Iturbe eta Mendi egunon. Egunon.
Xabi Arrieta González, egunon. Egunon, bai. Goiuri Zeizarandia, egunon. Egunon. Izketan ari zeizuena, entzuleok Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1206 garrena du goizak 10:17, oraintxe jota gainera, eta kainak 16:06 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan ongietorri guztioi, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Bagoizeko 10:18 minutu ditu eta bagoaz gaurkoa abiatzera entzuleok, duela aste pare bat Inaute Lorritak abiatu zuen edo jaurti zuen bere lan berriaren aurrerapen kantu honekin, Otsaila. Hemen gure txatean egunon gaztiak, ze justu dantza, baina beno, ongi rekuperatu zeate. Xabi izan ezik, Xabi berandu. Xabik aulkiak harri bar izan du korrika. Arazoak. Hala ere ongi, beste konpentsatu dute. Bueno, beti konpentsatzen Julen. Hende arne dago, Bai, nahi baino gehiago. 5 lagun, 6 lagun dantzan eta hala ere bakoitzaren lana ondo aztertuta, bai. Urdin bare Aizeak zabaldu du parez pare Zina zure maite dut, Julen? Bueno, ni hasiko naiz. Begira, maite ditut, zakit nola esan, akaso baliabide aldetik behar baino gutxiagorekin edo baliabide aldetik mugatuta, baina gogo, ilusio eta bihotzez soberan izaten duten ekimenak maite ditut, eta hoietako bat da, asteburu honetan suertez egitea tokatu zaidan, Zarauzko triatloiko streaming emankizun. Antolaguntzaren inguruko jendea izaten da, streaming hori antolatu, prestatu, egituratu, egin beharreko lan guztiak egiten dituena, udaletxeko plenoretan montatzen dute horrela set moduko bat, ordenagailuak, pantalla, kableak, milaka traste izaten dira, nik ez dut ezertxo ere ulertzen handagoen trasteria guzti horren inguruan, eta gero, lagunak edo ezaguna dituzten bizpairu motozale eta inguruan dabiltzan beste bolondrez batzu, kamerekin jartzen dituzte puntu ezberdinetan, eta dena esaten hasita oso emankizun duina izaten da, lasterketa ikusteko aukera izaten da, errealizazioaren aldetik ere lasterketa ondo kontatzen da, ondo ikustarazte ere garrantzitsua izaten da, triatloiaren ingurua ondo ezagutzen duen jendeak egindako streaming emankizun bat izaten da, eta aurten, nik aurtengoa 4. urtea izan dut, aurreko urteetan izan dira guraldia medio eta arazoak, seinalea galdu, batzutan irudiri gabe. Aurten gauzak oso ondo atera dira eta maite dutan larunbat arratsalde hartan, iluntze parte hartan nekea ere bai, azkenean ordu asko sartzen dituzte, emankizuna ia 5 orduko zuzeneko bat izaten da, neke puntxo ere bazegoen, baina nabari zen, jendearen artean lanean aritu zen bolondrez jende horren artean, gauzak ondo egin bai, baina ondo atera izanaren satisfazio hori ere, eta momentu politak izan ziren, larun bat iluntzeko haiek, beraz, maite dut hori. Baliabide aldetik akaso muga batzurekin, baina gogoz eta ilusioz behintzat, faltarik izaten ez dituzten ekimenak maite ditut. Hauxe Julenen maite duta, hementxe txatean esan dute baietz Julen, sakoneko kazetaritza egiten duela indiokerrek gure dantza aztertzerakoan, pentsa. Gorkak egunon, nire maite duta da, zederra erreportajeak egitea, ibili zinen atzo bai, dantzan eta gerra ematen, Gorka, kaferik etzizuen, atera gainera, bigarren kafeko laborategira etorrita, hau da alproja jendea. Baina hartu zuen, Hartu zuen. Ez hemen, beste loko batean, baina hartu gabetzen geratuko. Zuketzen gonbidatuko, poltsikoetan kokurrilo dozkazu espaldi.
Aberastuko zara aurrela bai. Hau, Ze, Botazioki! ez dut Baino- txintik ere esango. oker aial non ba. Botazioki! Bai? Oso oker gainera. Zeinek ordaindu din gaurko ire goizeko zumua. Eta zeinek ordaindu zun atzoko bazkaria. Atzoko bazkaria BMko floret ensalada den. Bueno, hori, zumua baino askoz garestiagoa da, Ez pentsa, Zumua 2 euro eta zerbait. Nik, Eta ez entzuleo hemen trapu guztiak lurrera. 450 ordaindu dut nire kafe hutsa eta zure zukoa. 2 euro eta zerbait da. Ez, zukua. ia 3 euro, ze kafe hutsa. 2,80. Euro 3 gehien bueltan da. 2,80 da, Florete zukoa. ensalada 330 egongo da. 4 euro dira, eta gero erosi zenun fruta baita ere zuretzako. Zu jango duzuna. Nik ez dut jan. Ai, baina jango duzu aurrekoa bezalaxe. Nik atzo 10 euro eta piko gastatu nituen. Eta zuk gaur lau, eta hemen kontu eske. Hau beharrezkoa zen entzulekin elkarbanatzea? Ez? Oski, den Baina elkaranatzen sartu dugu zara entzulekin, zu hor. den elkaranatzen dugu. Goiuri. Ondorioa da, goiuri de, lerroburua da, zuku atera diozula nagusiaren diru zorbari. Oso ondo, Julen. Ez zen olabait ere amaiera mateko, kontu honi, pixka bat. Baina, oen, ik mereziek, a ber, iristen auken olako maten. Eskerrik asko. Noa, gaztainako jarbide zein da zure maite duta. Ba, nahi maite dut honen hasiera, uste ekarri nula, duela aste batzuk, aste artea zara esango nun gainean, zela nireko herriako kamiseta goatzate. Bai, egia da. Ez geduela, ez ginela dos jartzen, gure arten. Ba, atzo, kuadriako batek ekarri zizkigun jadenei, kamisetak, eta egia esan nahiko pozik gatu geha erantzunakin, nik esan barraukat kolorea uste genuna, baina bastante ilunagoa gatura eta pena bat egun pixkat, udara izan datora. Baina pozik gatu geha erantzunakin, eta espero deu, minimo, nik espero ez, 5 urte, irautea. Minimo. 5 urte asko da. Gehiagi. Nik uste dut, kuadriako kamiseta batentzat zure adinarekin, Oiegia. agian 40 urte dituzu eta kuadriako kamiseta egiten duzu eta bizitza medio 5 urtetan ez duzu aldatzen. Baina zuen gaztetasunarekin 5 urte askotxo iruditzen zait, baina ezu 5 urte barru, inigo, apunta, galdetuko diogu noari. Nik gogoan duze konversazio batera zeran kuadrian galdetunen 13 urte dira 13 egin genuela. urte, Hogeita zazpirekin egin genuen kamiseta Hori ura. neukan buruan. Orduan ere. Baino iritsi barra. Hori da. Orduan ere norbait pentsatuko zuen, 5 urte eta eukiko hogeita zazpi. Bai, horregatik. Igual orduan tokatzen daia egitea Aldaketa betirako. 15 urte iraungo dizuna. Aldaketa betirako. Zenik esan manun gaina, hau da, oaingoz eukideun politeraino, nik uste beti urteroi pentsatzera. Hori Berriakin. musikariek ere esaten dute disko da. bat aurkezten dutenean, etortzen dira ona, eta hau da, orain arteko diskorik onena. Eta Horrela hurrengoa- goneko kamiseta dira nortasun agiria bezala. Hasieran urte gutxitarako, eta behin ja urte jakin batzutik aurrera, 10 urte do bizitza guztirako. Ona. Ekaineko onena hauxe izan da Julen. Ona. Oraindik asko geratzen da, hilabete erdia geratzen zaigu. Oraindik gora egiteko daude. Bera egite imposible. Julen, gauza esango diat. Hemen gauza askotarako gatxek, baina gora egiteko, indarrak nahiko justuia. Egite da bakarrak gora da. Bai, hoxe. Ondoa jota gabiltza espaldian. Nahi jonikek ez urroi egia balitz. Eneko Iturbe Otamendi Liliputiense. Esan? Zatik dau mutil hau. Entzuleo gau, bakatu baina, eseritzen da ulkian eta badirudi 1,40 m neurtzen duela. Beak erabakitzeu beti hori zaitzea. Hau, ondoa jota. Eseri behar nintzen hor. Baina ulki horrek gora egiten du, osea, hau da, ez dakit zuen barne kudeaketa. Baina dutak ez ditu pentsatzen Eroso eta zaude. etorri sertzea. Ni bai. Eroso Baina zaude. ez da. Jo, ni ez. Ez. Ni ez, ikusten dut hemen kriston koska. Bueno, Jetxiko dago, Da, errealitate distorsionatu bat, Xabik ematen du 2 metro neurtzen ditula, enekok 1,40 m, ez dakit. Ados, ez dakit, hainbesteko... Eta gero, gauza esan izut, kezka sortzen alor badizu. teknikoetan sartuko gara, posizio aldetik diafragma ez dago hor irratian, ahotsa behar bezala ateratzeko moduan. Begira, gaur ere ikasi dugu. Beste zerbait. Botaziok. Zina zure maitutan, eko? Ba, bira, nire maite duta da, hankutxik biltzea. Ados nago, erabat. Yes. Askotan ez. ibiltzen zara hankutxik? Egunero. Hankutxik. Egunero? Bai, ni etxen hankutxik ibiltzen naiz. Eta, bai, eta niregatik balitz, kalea hankutxik atako nitzake, baina noski nik usteet ezin dela, bueno, hainbat arrazo egingatik egian izan daiteke, balurra, Bai, ez dakit. behira zatiak, kakaplastak. behiraz- Bai, eta orokorrean zauriak egiteko, Bai, nahiko kale, ez dakit nola esan, Zaurigarriak. bai. Ba, eta kalea zegina dela. Baina, hori belar netenik. zelai batean, belardi batean, Bai, hori. Zelaitan gero gertatzen da beste gauza bat, eta da, txakur jabe asko uste dutela,
larre batean egoteak kaka egiteko eskubidea ematen dira txakurrei ura jaso gabe. Kanpo minau. Bai. Hori egia da. Bueno, baina joan zaitezke zu zelai batera identifikatu kaka plazari gabeko zatitxo bat, Conozco eta aplikazio batera. hor zapatak kendu. Julen, entrevista lotuzak, egongo egortiken baten bat. Honi grounding deitzen diote. Nik abantai... Lurra aztertzeari edo kaka egiteari lurrean. Ez, oinutxik egoteari zutik, Grounding, honek ere izena bertzuen, Bai, honek ere izena bertzuen. Groundingian espezialistak gara. Bai. Larre, zatoz gurekin naturarekin konektatzera. Gehiago izango litzake Basque Larre Experience horrelako zerbait. Basque Larre Experience, baina tilde arraro bat jarri lage horri emateko exotikoagoa. Hori da, baina egia da, hori... Grounding, hugging and showering. Showering... Digital Shimmer Center. Shower... A ver, hemen izan genuen behin gonbidatu bat, baso bainuak egiten zituena. Bai. Bazin igual izango zen. Showering de dutxa. Shower dutxa. Bai, eta gero hugging arbolak besarkatzearena hori ere bastante garaikidea da, Basora jun eta arbolak besarkatuta. Jakin dezazuela, groundina. Esaten dute, badela ongizate eta osasunarentzako oso garrantzitsua. Eta gauzek kalambreak ematen dizkizuenean, hori da energia estatikoa pilatu duzuelako gorputzean, eta horre lurrarekin konektatzeak lagunduko dizue energia estatiko hori galtzen. Halixe da. Eta gainera, antxietate, estres edo trauma uneetan orainaldira eta errealitatera bueltatzeko teknika gisa ulertzen dute adituek. Beraz, eneko zaude osasuntxu, zaude sasoian, zaude... Alare, indiokarek dio, beno, utzi eneko hori bere maite duta bukatzen, ezta? Ez zegoen gehiago, oinutxik ibiltzea zen bere maite duta? Bueno, Juri, ez dakit, honek nire osasunen zen bataino eragingo du, baina, bueno, bai, kontutan izan. Zure itxuran baiz, gorka jarri dueneko guapo. Beraz, hankutxik ibiltzeak ematen dizu aurpegikeran eta bisaian alako erlajazio itxura eta horrek guapoago kokatzen zaitu. Edo ez, Ura ban horbela hankutxik sartzen denan, gau txarra pasadu. Osasuna hobetzeko. Hortozik ibiltzea. Eta gutzen duzu 5, 4, 3, 2, 1, 0 teknika? 5. Kuenta atrás ditza. 4. Ez? 3. Ez, nik ere ez nuen ezagutzen, baina hemen groundingaren... Hori zera, 5 besarkada, 4 arnasketa, 3 musu, 2 maite zaitut, ados. Bada holako teknika bat lortzeko, dien hauset 8, 7, 8. Ez da, antxietatea murrizteko 5 gauza ikusi, 4 ukitu, 3 entzun, 2 usaindu eta 1 dastatu. Ene bien hain urruti. Bueno, baina ez da, zuzen duzuna. Urruti edo gertu, ez da zuzen duzuna. Esaten dute, hau dela oso ona, luzaroan bizitzeko, bai? Zure bizitza luzeagoa izan dadin. 5 gauza ikusi. Esan duzu. 5 gauza ikusi. Eta antxietatea murriztu, hemen ari nez topatzen, hemen... Nik zalantza dakatko, Juri. 5 gauza ikusi hortan, ze esan nahi da. 5 zer ikusi behar da. Edo 5, adiez. 5 pelikula. Mando hau hartuta, mando hau ikusi. Gero kable bat. Hemen dago pixkat, uste dut, esaten ari nintzena, baino komplikatukoa dela asuntoa. Eta, Txaron. Bai, itxingo dugu. Bale, egin behar duzu. Pentsatu zer 5 gauza ikus ditzakezun une honetan. Vale. Inguruan dituzun objektuak izan daitezke. Adibidez, teklatu bat, leiho bat, ate bat, ordenagailu bat, telefono mugikorra. Gero pentsatu zein 4 gauza ukitu ditzakezun. Helburua da testura sentitzea. Adibidez, jantzita darmazun kamisetaren ukimenari eta egiturari erreparatu diezaiokezu. Gero aztertu 3 gauza entzun ditzakezun. Adibidez, ordenagailu baten zarata, auto baten txistua, txakur baten zaunka. Jarraian aztertu ze 2 gauza usaindu ditzakezun. Baian, ze kolonia darmazunzuk edo albokoak, zure hilaren usaina. Azkenik eta aurreko egin ondoren, pentsatu dastatu dezakezun gauza batean. Poltsikoan daramazun gozoki bat izan daiteke, baita goizeko hortzetako pastak utzi dizun freskura. Ui, zer gaizki? Ze bat ere gustatzen hortzetako pastaren zapore faltsuri sentitzen. Bueno, hementxe, zuek mindfulness teknika bat omen dago. Oraintxe deskubritu dugu, ez gara dituak, baina zuekin elkarbanatu dugu. Eneko oso mindfulness dagoelako. Eta orain kontatuko du, Inogok,
Ze pintxo. Begi bat izten du. Jola, ez du nahi badugu, juri begi bat izten du. Ez tegit, lentilla. Arazoak dauzkat bai nere ezkerreko begiarekin, ezkerrik asko hori ere kontatu bertzen nuen. Bai, dena. Vale. Dena txitxua Bai, dena. diruri gabe nago. Ez, diruri gabe zaude, ez? Diruan mordo okio duzu. Ez, diruri gabe nago, ez dut ikusten. Ez dakit zer gehiago. Gure maitasuna daukazu, goiuri. Bai, dena miseria. Animo, goiuri. Gure maitasuna miseria da? Dena miseria. Ezin du afaldu. Ezin dut afaldu, ezin dut piragoan ibili, da arazoak dauzkat. Baina eneko, oso ados nago zure maite dutarekin eta horrek ase betetzen nago. Xabi, areta. Beraz, denondo. Zure maite duta, Xabi? Ez dakit, ze kontatu. Ez da izango da. Nahiko eiago, Bueno. Julen hemen serio jarri barazek ego, Badago Bernardo Atxagaren sticker bat, agertzen da Bernardo Atxaga, eskoak horrela zabalik, eta jartzen du. Nahikoa deu. Oixe, hori momentu honetan, Bai. Daukat. Ados. Atzo, gaurko piragua planaz amarekin izketan, eta hor materiala errebisatzen. Piskat arazoak edukin dituen. Materiala errebisatzen. Kajoiak erikin dituen, eta baino jantziak ez zian azaltzen. Eta nila, Arazoak. bai, beta horrekoak eta hori bai. Eta hor asintzen probatzen, eta lortu nuen bat ondo edukitzea. 5 baino jantzi zeuden, aitarenak ere probatu nituen, uste dut, ez. Eta bakarra hokat ondot. Zenbatetik? Zenbatazko, 37 baino jantzi etxean edo? 5 uste zeudela. O galtzak bai probatuko nitu. Azintzea, onditu gizondu pixketola. Ez, aspaldi erositako diela. Bueno, azintzea. Ondartza zai gustatzen, piztina justu. Eske aspaldi, Julen, pertsona honen oain dela... Ondartza etzei gustatzen piztina justu. Olakoa dia. Eta bai, jazten hola maksan zean. Aste buruan bakizu ez, erre naizela, gerozta marka gehiago gorputzean. Txorkatia marka bat, izterrean beste bat, Krema eman gaur, beste bat. Krema eman gaur, Bai, aitak esan dit, emateko. Aita beti da hor, krema eman, kaso marko. Da, txapela eraman, barrera fisikoa beti krema baino bea da. Hori buruan euki behar duzue. Txapela ere bai. Txapela. Zapela. Goiuri izena zure maite dut atxintxua? Bueno, begira, ni hemen ari naiz, guztiz murgildu naiz usapeko euskerako azterketako zeroen kontu honetan. Oso interesgarria iruditzen zait, gertatzen ari dena. Bueno, batetik egia da, harrigarria delako, 0 nota lortzea, ez? Pentsatu dezakezu, ni matematiketan gaizki moldatzen naiz, oso gaizki, eta orduan, baina, zenbakiren batean edo zerbaitetan asmatuko dut, eta agian, ez dut egin dituko, baino 2,5 atera dezaket, ez? Horrelakoak, baina 0-0 iruditzen zait, interesatzen zait jakita zer dagoen horren atzetik, ikusi ditut ikasle batzuk esaten, zeroak ere, denek ez dutela 0, iruditu zaite edabide batzuetan, bazirudiela eskola jakin bateko ikasle guztiek 0 zeukatela euskeran, eta ez da hori, batzuk atera dira esan ez, nik 4,2, nik 3,7, horrelakoak, eta orduan denek ez dute 0 atera. Baina badaude, 0 dutenak, eta, nago historia honetan murgilduta, guztiz, aritu naiz euskerako azterketaren bila, topatu dut, interesgarria iruditu zait, aspaldian egin nuen nik usapeko azterketa, baina, oroitzapen horiek etorri zizkite burura, azterketa interesgarria iruditu zait, eta ez dakit zer gertatuko den, baina egia esan nire maite dut ez bihurtzen du, irakurtzen ari naiz iruzkin asko oso euskarafoboak direnak, ez? Eta jendeari dela aprobetxatzen, ikasle batzuek, eta soilik batzuek, ze milaka dira Euskal Herrian azterketa honetara aurkezten direnak, eta milaka dira gainditzen dutenak, ze uste dute 94ak edo horrelako zerbaitek gainditu dituela proba hauek, nola batzuek 0 atera duten, atera dira beste batzuk esatera euskera dela hezkuntzarako oztopo bat, euskerak mugak jartzen dizkiola ikasle onari, euskerak etorkizuna zapuzten dizula, euskera ez dela beharrezkoa, ogroen hizkuntza dela eta orduan atera egin behar dela unibertsitatera sartzeko proba hauen azterketatik, eta iruditzen zait oso erabilera traketxa egiten ari direla edabide batzuk gai honekin, beste hainbat gaiekin bezalaxe, baina gai honekin ere bai, eta orduan
erabilera hori aprobetxatu dutela euskarafoboek, beraien indar guztia atera eta euskararen kontrako Zalantzari gabe. erasoak egiteko, eta orduan, batetik maite duta, edukia daukadala orain horrela jarraipena egiteko zeroen kontu honekin, eta maite duteza, irakurtzen ari naizen eraso mordo horiek, bai. Bai, eta uste dut nik hemen ere gauzatzuk gehitu nahi nituzke, zure maiteutarekin bat eginda, datu batzuk ere mai gainean jarri behar ditugula. Esaterako euskerako azterketa horietan, 2 puntura arte ortografiak puntuatzen duela. 0,25 puntu akats bakoitzeko. Beraz, denek ez zeukaten 0. Hor, informazio hori ez da zuzena erabat. Baina batez ere, ez aurkeztearen ondorio izan daiteke soilik 0 entzun ditut tertuilekide batzuk aipatzen. Ez. 0 izan daiteke zuk zure erantzun traketxetan, eta nik ikusi ditudan, atzo manifestatu ziren, gazte hoietatik euskeraz edabidei hitz egiteko gaitasuna izan zuten gutxi horien euskera maila, harritzekoa zait, harritzen nau, azterketa hori erantzun eta puntu gehiegi lortzeak, baina gainera 2 puntu ortografian galduko badituzte, eta ziur naiz, atzokoa entzunda, ortografia akatsoiek ere egongo zirela, egongo dira ikasle asko 0 eta 2 punturen artean lortu zutenak, eta ortografia medio 0 izango dutenak. Baina gehiago esango nuke, inorri ez dio kezkatzen urtero bere selektideako probarako bidean gaztelaniazko ondo exigentea den azterketa eta euskerazko usapeko egun hauetako azterketaren testuaren mailarekin zerikusik ez duen testu hori gainditu behar duen euskal hiztunaren egoerak, hau ez du inork kezkatzen. Eta kontatuko dizuet gauza bat. Nere ama hizkuntza espainola izan da. Gurasoak biak ardaldunak dira. Nik umetatik hitz egin dut espainola. Eta gainera ume pedante banintzen, eta 27ko belaunaldiko poeta guztiak irakurtzen dituen, eta Latinoamerikako idazle guztiak. Eta joan nintzen selektibitateko frogara, eta nota kaskarra atera nuen. Nere ikastetxeko, Tolosako Laskorain ikastolako nota honena zen, eta lata guztiz ere 7 bazen. Nere noten bataz bestekoan, bera egingo zuena. Nik Koro eta Felixen, erdaldunen semeark, egindako azterketa horretan. Ez dut pentsatu nahi ze azterketa egin zuen nire lagun Josebak, nire lagun Aitorrek, etxean lau hitz espainolez egin ez zituzten horiek. Egin zuten, ali izan zutena. Eta seguraski nota oso traketxak atera zituzten. Badiot, nire 7ko honena balimazen ikastetxe osoan kontuak atera, ez? Eta ziurrenik ikastetxean ere, nire irakasleek autokritika egin zuten zerbait azterketa prestatzerakoan etzen ondo egon. Baina, koño, gure herri santu honetan, badirudi euskerak bizitzeko eskubia daukela enbazu egiten ez duen bitartean. Inorri kalterik egiten ez zion bitartean. Egon daitezela hor, jarrera kolonial hori, ze jarrera kolonial bada, nun hizkuntzak duen tokia beste inorri molestatzen, kalterik egiten, enbazu egiten ez zion bitartean. Orduan, egon zaitezte lasai. Indigenak erreserbatan nola, beste kolonialismo modernago batzuen giroan gaur egun. Baino gure seme alaben unibertsitatera joateko eskubide horretan eragina duen momentuan, euskera arazo bat da. Euskera politikoa da. Euskera muga bat da. Euskera erabiltzen da, honela eta beste honela. Bueno, markaia zuen, baina jarrera hauetan beste behin ere, euskaldunen aurkako jarrerak hartzen ari zarete, eta autokritika pixkat egiten hasita, akaso empatiak eraman barko gintuzke ulertzera, gazteleraz ondo moldatzen ez direnak eta beti euskeraz bizan direnek ere egin bar dutela euren ikasketa unibertsitarioak euskeraz egiteko ere espainolezko azterketa bat. Zer esanik ez ingelesekoa, horrekin inork ez dauka zalantzarik. Bueno, mesedez, euskeraz ikasi, azterketa egin bar bali maduzue, eta bestela baixilik egon, uste dut, zintzoagoa dela, egiten ari zareten show mediatiko honi bidea zabaltzea, baino. Baina nora nahiko nuken, maite duten tartea bukatu giro goxoagoan, Aigo Juri? Gai aldatu aurretik hemen txatean idatzi dute. Dena den ezagutzen dut pertsona bat ondokoari kopiatu zion azterketa, eta jata izena eta dena kopiatu zion. Horrelakak ere gertatzen dira, usapen. Lehengoan ikasi nuen euskeraz hitz bat. Oso polita, hautan ere maite duta. Jai. Jaia. Ume batek esan zion elagun bati, bai, ni jaia nintzelarik. Eta... Jaia. Jaia. Nola idazten da? Uste dut T-T-A-I.
Ola intziarten zuten ari gara, eta ola intziarteri galdetu beharko genioke, jaia da txikia. Eta baztango euskeran erabiltzen da bereziki. Dakit malerrekara edatzen den, ez dute ikerketa hola sosakona egin, baina baztango lagunei bai galdetu diet, eta bai guk jaia esaten dugu, jaia agitze ederra da esan zidan batek. Bueno, edo arras ederra, horrentxe ez da gila zer esan zidan, ze Naparroko eskualdeetan, bortzirietatik malerrekara eta malerrekatik baztanera, arras eta agitzekin dabilki zuen dantzan, besteak galdu egiten gara batzutan, baina niri bat eta besteare oso derrak egiten zaizkit, eta guk ez ditu erabiltzen. Gora agitz, gora arras, eta gora jaia, nik jaia nintzelarik goiuri, espainola hitz egiten nuen, besterik ez zegoen, gero ikasi genuen euskera, eta gaur maite duten tarte hau, amaituko dugu, gure hizkuntzari besarka temanez, eraso guztien aurretik, eta bai, egun hauetan, azterketa ditxosozko horren inguruan, eta horren ondorio sortu dena ere bada eraso bat gure hizkuntzaren aurka. Nora ditu berriz. Noa, Eneko eta Xabi, gero akaso tartetxo hartuko dugu, eta bestela bihar arte luzaketak eta egin, ze gero itxasua dago, Atxalde gogorra gaurkoa. Atxalde gogorra, iuna berrederra, atxalde gogorra. Sufritu barkako. Aio. Ez dut eustako nahi, yo nunca pude vencer nada muy grande, caramelitos de miel, toma mi parte. Llora tu cosara, maitea, llora tu cosara. Llora tu cosara, maitea, llora tu cosara. Entzuleok 10:40 minutu Olaia Intziarteren kantu honekin, Gerezia kantuarekin egingo dugu rengo minututxoa, eta segituan Bartzelonara salto Aizea Martiartu agurtu behar dugu, etxeontako laguna, disko berria besapean edo, giro goxoan osatzen ari dena, eta gaur bertan, bere lan berriaren aurrerapen kantua entzungai izango baduzue, minutu gutxitan guk bigarren kafean aurrerapen modura ere, erakutsiko dizugu eta berarekin aritzeko aukera izango dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleok Triumph izena du kantu honek, Aizea Martiartu aurrerapen kantua disko berria badator udazkenerako, baina kantu hau gaur bertan kaleratuko du musikari bizkaitarrak, Bartzelonatik gaur segituan, berarekin hitz egingo dugu, baina entzun Triumph.
Entzuleok eta gu Bartzelonara goaz, Markinako musikaria agurtu eta bere lan honen inguruan aritzeko Aizea Marti hartu, egun honetan ongi etorri bigarren kafera. Egunon, mila esker, zelan zabize. Ondo, hementxe primizian, gure laborategi honetan asko entzun dugun kantu hau gure entzulekin elkarbanatzen, dena kontatzen hasita entzuleak gaur hementxe ikusten ari den, entzuten ari den kantu honen bideoan, gure aletxoare jartzea egokitu zaigulako, eta Imanol González Gurrutxaga ibili delako hemen guzti hau, lehuntzen eta atontzen, eta egia esan, ez dakit, kantua guk ja pixka bat klasiko baten moduan entzuten dugu Aizea, kantu tzarra da, Triomf. Uste dut ez dela kasualitatea aurrerapen kantuare hause izatea. Zutabe diskoa badator eta kantu honek pentsatzen dut ordezkatzen duela neurri handi batean disko horren nortasuna edo. Bai, hori da, uste dut, representazio on bat dela, urrixen argitaratuko den disko osuana. Eta gainera, lujozko kolaborazio bat daukegu bai, kanta honetan. Beraz, pentsatu nuen, kanta honenetariko bat izango zela, horrelako aurrerapen bat egiteko edo. Hector Tejedo kontrabajoan, Vicente Marín pianoan eta Pau Gurpegi baterian, eta kantu honetan zure saxoa noski protagonista, baina txalaparta ere bide lagun, eta oso ondo integratutako txalaparta bat gainera. Ez da nola iritsi zinen bide lagun hauen ganaino ere. En parte zuri esker, Inigo? Horentxe, galdera egin dudan bezala konturatu naiz konversazio bat izango, dela, egia da. Bitxu, azkenin hor, zeure laguntza txiki bat egontzan. Bai, gogoen neuken esperimento bat eitzeko. Ze azkenien, nire aurreko diskuebe esperimento bat zen, horbe, jazaren erroarekin edo jazaren basearekin, euskal kantarekin fusio bat egin du. Eta kasu hontan, antzerako linea edo antzerako historio bat jarraitzen dau, baina beste formato desberdin baten. Eta beste esperimentu desberdin batzuk dauz euskal tradizioarekin eta jazarekin. Orduen, kasu hontan, ideia edo esperimentua zen, txalaparta, jazz kuarteto tradizional baten sartzi esan, pixkate, gure eta behartzen nuen txalapartari bikote bat ere, jazzaren lausotasun eta espazioietan txertatuko zena, ez? Bai. Eta, kuriosidade bat, Berton egunien ezagutu ginen. Osea, hau da musikaren magia edo ez dakit, ez? Txikak eta jazza bezalako estiloak hori dauka, ez? Improvisazio alde handi bat dauka, eta txalaparta eta musika tradizional olako musika estiloek improvisazio alde handi bat daukat, ez da? Beraz, entre txalapartaren improvisazio aldea eta jazzaren improvisazio aldea, horrek biak naztu genituen, da hauxe urten zan. Baina Berton momentuen ordu batzuk harin hau entzeguen eta grabatu genuen. Bai. Aizea, urte batzuk igaro dira folketik jazzera ensemble lan ura kaleratu zenuenetik, 2020ko lana da, bigarren kafean ura defendatzen ere aritu zinen, hemen izan zineten hiruko formatuan, gure pianoan, kontrabajoa eta guzti ura defendatuz, baina urte batzuk igaro dira, beste Aizea Marti hartu bat badago beste heldutasun bat, instrumentista bezala, zer aldatu da lan honetara bidean edo? Nire ustez gauza pila bat aldatu dira, eta batez heldutasun puntutatik. Azkenean prozesu artistiko batean pila bat gauza gertatzen dira, eta beti daude pila bat gauza hobetzeko, aldatzeko, heltzeko, ez? Eta, aukera izan dut, hainbat gauza, oindala 6 urte grabatu nituenak eta pentsatu nuen, ostras, hau horrela egingo dut, edo hurrengoan hau betuko dut, edo hurrengoan froga hau egingo dut, hori egiteko aukera izan dut. Urte guzti hauetan, azkenan ez naiz gelditu, jotzen, kontzertuak egiten, konposatzen, eta hau da, emaitza. 6 urte pasatu dira, baina uste dut 6 urte onak pasatu direla, eta
hau da, maitza. Azken finean. Aizu, Oiartzungo Meka estudioan grabatu duzue, ez dakit, guretzat ere askotan etxe den leku batean, Igor eta Mikelekin tokatu zegulako bai bideo gintzan eta baita musika gintzan, niri behintzat bertan aritzea, eta uste dut esperientziak ere, asetu zaituztela, badela leku bat magia puntu bat baduena, eta goxo eta eroso egon zaretela bertan aizea. Bai, eske Meka estudioa pasada bat da. Ekipoari esker, ez? Alde humanoari esker, eta instalazioak eta tokiak kriston magia dauka. Eta gainera hori, ni Bartzelonan bizinaz, baina bai da gian nire oinarriak Euskal Herrian daudela. Eta disko hau Euskal Herrianen kutsu asko ditu, edo eragin asko dauka Euskal Herriaren tradizioa diskontan. Beraz, pentsaturen, bertan grabatzea idea honi izango zera, eta oso pozik nago, Mekan oso ondo egon gara, dudarik gabe. Triumph izena du lehenengo kantu honek, urrian kaleratuko duzun Zutabe lanaren aurrerapen kantutzar honek, nondik nora izena eta nondik nora kantua bera, ze badagor melodia gidoi bat oso indartsua dena, ez dakite gogoan duzun melodia hori zuregana iritsi zeneko momentua, noiz sentitu zenuen kantua kantu zela? Jo, betxu, Triumph izena, hitz katalan bat da. Eta, esan nahi du triunfo, ez? Erretza da, ez? Zentzu hortan. Baina, eske ni Triumph plaza bizi naiz. Ez dauka horrelako poesia gehiagorik. Baina, bai da izena potentea dela. Eta melodia ere potentea da, ez? Dauke toke epiko bat edo. Nire musikariak, nire kideak beti broma egiten zidaten ze esaten dute Piratas del Cariben toke bat daukala, melodiak. Beraz, toke epikoa edo melodia oso animatua da, gainera izena, naiz eta ni bizi naizen plaza izena auki, bai da egia ondo geratzen dela ere, bai, ambientearekin edo, energiarekin. Aizea, triunfau gaur arratsaldeko 7:00 okerezpa naiz izango da entzungai YouTubeen, nahi duenarentzat, zure plataformetan eta elkarbanatuko duzu. Ez dakit, urduri zauden, hau izaten arien erditze txiki bat, ja dagoeneko, hainbat jendeke entzungo duelako, baina gaur arratsaldean lan handi eta luze baten lehenengo, ez dakit, mugarritxoa badator, ez dakit nola sentitzen zaren horren atarian edo. Nahi edo ez nahi, pixka bat urdiri nago, ezken antzuk izan duzun bezala, lan pila bat dago honen atzean, ez? Horrelako lanak beti daukate atzean kriston historia pila bat, eta pila bat ordu atzean, beraz, bakarriko hori gaitik, pixka bat urduri nago. Baina, emozionatuta, batez ere. Aizea, nik galderat egin barrizut badakit oraindik erantzun ez duela, baina ni doinu hori entzunda, ez dakit zergatik badatorkidan burura, kaso etxeko jazz viniloen artean, Coltrane'en, Milesen edo Thelonious Monken viniloaren ondoan, Zutabe horrek egon beharko lukela. Baduela, kantu honek, ez dakit, jazz disko haunditxo baten traza. Baduzu buruan vinilo hori osatzea, oraindik dantzan dagoen erabaki bat da? Hitz potoloak dira, Hitz potoloak dira. Potoloak. Niri vinilo pilo bat gustatzen zaizkitketa, eta idea bat hori zengo da, viniloan ateratzea. Gitxienez, disko formatuan hori ziur baietz, eta beste plataforma batzutan argitaratuko da diskoa, seguruenik urrialdean. Hori ere ziur. Baina, pentsatzen ari naiz, eta oso ondo egongo litzateke.
Bueno, Are eginduko naiz. Ea ba hori gertatzen den, albadago gure aletxo ere jarriko dugu hortan, eta entzulen artean, norbaitek animatu nahi badu aizea marti hartu, vinilo hori osatzera, Instagramen azkar topatuko duzu eta esan duzu, aizea, nik vinilo bat nahiko nuke, eta igual, batu juntatzen balin bagara, lehenengo pausotxo hori ematea erresagoa izango da. Aizea marti hartu, mila esker gaur guretzat tartetxa hau hartzeagatik, seguru lan hori urrian ateratzen bada, aitzakia topatuko dugula bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan aurkezteko, izango dituzu zorionez izaten dituzu Euskal Herrirako bidaiak zure musika aurkeztera. Esan dezakegu urruti bizita ere, zuk aipatu bezala sustraiak etxean dituzula, Euskal Herrian dituzula, eta Euskal Herria gogoratzen dela tarteka izan marti harturekin, eta egiten dituzula onuntzako bidaia hoiek, beraz, aukera hoiek ere gertatzen joango dira pentsatzen dugu, ez da? Hori da, pila bat bueltatzen naiz Euskal Herrira. Ez dago, urrun dago baina zain beste, beti joaten naiz bertora, kontzertuak egitera, familia bizitatzera, eta Eta nire musikarekin joango naiz ziur. Entzuleok aukera izango du horretarako noski, baina momentuz triunfekin utziko zaituztegu, eta orain hitzik gainean bota gabe, abestiak goiti berantzuten utziko ditugu entzuleak. Aizea marti hartu mila esker, eta besarka handi bat Triunf plaza hortara. Mila esker zuei. Entzuleo gozatu, Triunf, urrengo minutuetan.
Entzuleo goizeko 11:02 minutu Aizea Marti Arturen triunfentzuten aritu gara azken minutu hauetan, eta bagoaz aurrera, segituan gure hurrengo gonbidatu orkestera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta esandakoa aurrera goazela, eta hementxe guk eskakizun musikalei kaso egiten diegu, eta behar bezala gainera. Mami, solo beso el vaso y si se vacía te llamo a ti. Yo no fui de los primeros, pero el mejor que lo hizo así. Entonces ¿pa' qué mentirnos? Entonces ¿pa' qué engañarnos? Le pedí a Dios por tu labio, pa' que me diera besitos. Gracias a Dios por tu cuerpo, bailándome despacito. Tú eres lo que siempre quise. Entzuleo, giro musikalen aldaketa, bigarren kafearen eklektizismoa hemen maigainean, eta parean duguna, Julen Unanue, beste tipo eklektiko xamar bat, Unanue. Zemu zabete denok. Zu bezain ondo ez baina, bastante. Gogorretu zain da beste entzuteaz, ni nesekin jun barintzan ikustea Balbunin kontzertua atzo. Berez, planeutaranekan, baina lanangatik baita komerik eta ekonomikoki, kostatzelako, nintzen jun eta, Quevedo azaldu zan. Eta Quevedo da, pixka, nire idoloa, no? Eso, no? Bai da. Nik esan honik gaitz. Funatu ingo jazte honegatik, baina bai, nik Quevedo asko guztia ezait, eta ilusio asko ingo ziten horretea, baina, espero dugu, urrengo urten edo, hemendikan 8 urteta, etortzen Bad Bunny berriz, jutea eta horretea Quevedo. Quevedok bira iragarri zuen atzo, uste dut. Bai, baina, ze komunitate? Ez, Euskal Herriera ez dator. Ja. Dator. Nik espero eta gauzei galdatzea. Bestela, alarejo ningu naiz. Zemu zabete, ongi etorri bigarren kafea, Second Coffee, norbait United Statesetik entzuten nahi bazaigu. Igusten izate mundiala? Gozatzen izate... Ni atzo jo nintzen soziadera faltzea, eta zoden hor tipo batzuk, nire pana batzuk, eta ikusirun azkenen Egiptok berdindu egin zuela Belgikaren aurka, eta nire pana batek apostuan diru batzuk aldu zituela. Nien naiz pana hoi, baino... Ni bazara pana horietako bat. Pana horietako bat naiz, eta eskuminak baita, mendikan, nire lagun horrei. Ez ala gutxi izan dezta, dirua galduzuna. Gauza... Goiuri, kokapena behazu. Julen Unanue atzo zegon, soziadean, bere 3 lagunekin, mundiala ikusten. Eta elkarrekin egon zineten. Bai, elkarrekin egon ginean. Eta nire lagun batek, Belgikangan apostu egin zuen. Eta... €80 eurotaz ari ginen, ez? €80 tamar. Ari gara... Hau ez dago? Bai. Baina ari zarete gizonezkoen futboleko munduko kopaz, ezta? Bai, noski. Hori da, nire izango naiz oso pedantea, urrengo asteetan, ze jendeak aipatzen du mundiala, eta ez du esaten zeren mundiala, eta izu adibidez, apneako mundu txapelketa ere, apneako mundiala oraintxe jokatu da. Eta mundiala aipatzen du jendeak, eta ez du inoiz esaten futbola dela, eta are gehiago ez du inoiz esaten gizonezkoen futbola dela, eta orduan futbolaren supremazia horren kontra, nik derrigortuko zaituztet, ez nire burua derrigortzen dut, munduko kopazari nahi zen bakoitzean, zehaztera, ze kirola, eta ze sexue bai. Bai, dena. Malem. Zurekin nago Goiuri. Nie bai. Egia esan hau mundiala. Egia da, gauzat esango dizute, kirolarenakin adosago nago, batzuk dagoeneko sexua ezabatu dugulako alegia. Nik topatzen dut Julen eta ikusik giroko etapa, eta emakumezkoen giroari da lehiatzen. Bai. Eta ez daukagu zalantzarik zertazari garen. Bai. Ze jarraitzen dugu emakumezko ziklismoa berdin-berdinez, baina ulertzen dut orokorrean gaizki erabiltzen dela. Niretzako bereziki normalean egiten delako, hitz egiten delako turra eta emakumezkoen turra. Hori da, bai. Esaten delako edo... Hori, naiz irratian, hasieratik deusestatu genuen, gizonezkoen eta emakumezkoen erabiltzen hasi ginen, baina naturalidade bat hartu du niretzate, itzulia eta ez dakit, abizenik gabe jakitea zerari diren lehiatzen, eta orduan, giroari dagokionean emakumezkoen izatea, badela giroa ere, eta listo. Baina, ados nago zurekin, eta... Men gaude, algolpito gaude. Goiuri, nik honez kaldera bat daukat. Nola do apneako txapelketa hori? Begira, Euskal Ordezkaritza? Bai, ez? Benetan, Munduko laugarren.
Munduko laugarren? Gari Irureta Goienak egin du munduko laugarren. Eskuminak hemendik entzuten. Apnean. Gari Irureta Goiena da inoiz zentralizatzen saiatu garena eta inoiz lotzen ez dugun entrevista. Elkarrizketatu genuen, baina telefonoz. Bai. Igual etorri barko du bingurera. Bueno, esango diogu. Zein izan da pertsona elitena ekarri dezuena, bueno, ez ekarri nahi dezuena honea, eta oraindikan Ez duguna lortu. ez dezuena lortu, bai. Galdera ona. Jende oso handia onda hemen, Bai, baina egia da esan ez daukagu hola buruan bat beti saiatzen gara eta denbora eta beti erortzen zaigu elkarrizketa hori edo ez dago. Hemen gauzak kontatzen hasita Gorka Orbizuri bota genion eta justu ja entrevistak gira bukatuta eta entrevistak denbora batean etengo zituela eta baino esango nuke etorriko dela momenturen batean. Baina oraindik ez etorri eta begira erantzun ona. Bitarten izango naiz orduan. Vale. Eta bai, txoin, behin baino gehiagotan saiatu gara zea maisekin eta gauzat eta beste kale egin digute. Ara? Bai. Bueno, eta nik ite izuet kale piragüismoen naizelako ibiliko eta RKR, zea maize kale ite izue eta ez diezu ezer esango? Barkatu? Zure harremana gurekiko parekatu nahi duzu zea maizenarekin? Tosan, no. Guziz adosan dezunakin, eta orduan nire sekzioakin pasako nahi. Bai, segi zure sekzioa ze hemen zauri bat dago unanue. Hemen sortu duzu zauri bat eta zauri hori ez da bapatean sendatuko. Bueno, baina futboleko gizonezkoen munduko kopazare ginen, edo aipamen txikia zen bakarrik. Aipamen txiki bat galetzeko, eta esateko, ni, nahola disfrutatzen asko dezta. Espainiak atzo jokatu mentzuen, ez da? Bai. Eta eskasi, esan dute. Eskasi, bai, baina bueno... Egipto aukera ditu final ordenegotarako? Zure esanetan? Onak dira, Egiptorrak. Ni Egiptorekin tope. Irabazleak izango ja? Ez, nik esan un final ordenegotara iritsiko zirela. Hori esan nuen o ez unanuen? Bai, nahi asko guztu zaiten Egipton jokua, baina gero egia da denborakin fizikoki guendikan plus bat behar dutela, ze Belgikak aurre egin zuen. Igual behar dugu Xabi Arrieta benetan futbolaz daki norbait mailan egoteko, baina ez helburua ez da mundialari buruz hitz egitea, gizonezkoen munduko kopari buruz hitz egitea. Futbolekoa. Ez esan, jo. Ez esan gizonezkoen munduko kopa. Ez que zaila da, ulertzen dut. Gizonezkoen futboleko munduko kopa. Zaiatu esaten soccer, bai nada ez da podotan. Egia da. Bueno, Baize gaina, beste gai bat, ezin dela, ez barkatu, nanue, ze lasai, suabe, gaur kale egin diguzu eta gaude aserre eta orduan gaur zure, esan duzu, funatuko zintugula? Funatu ez, baina pixka trakestu zure kolaborazioa, agian bai. Ez barkatu, baina oso interesgarri iruditu zait, hizkuntza eskubideen arira, gizonezkoen munduko futbol kopak horrela dago, Juri. Bai, izan duen, espainola ez erabiltzeko erabaki eta autu hori, eta nola kazetari mexikar batzuei ez dieten utzi futbolariei, gizonezko futbolariei, prentxaretoan espainolez erantzuten. Hoi ikusi duzu, ez da? Ez duzu ikusi? Nik ez. Barkatu, entzule batek galdetzen du, ea zer den funatu. Bueno, funatu da kantzelatu. Bai, edo hipoitu pixkat kontzeptualki. Ipurdiko batzuk eman ezkizun ez dureamak, antzeko. Baina, WhatsApp talde batean gerta daitekena. Bai, pixkat fisiko, eragin fisikori gabe gertatzen denean. Bai, arpegia ez, beti da, hoi gero, haizu zertazoaz. Alarego, Juri, eskerrik asko galderat egin dizuet eta ziazu erantzun. Ari nintzen gauza bat proposatzen gure barne komunikazio sisteman garrantzitsua dena irratsaio honen onerako. Bai, ja. Galdera errepikatu mesedez, Maitia. Soldatak etxera. Bueno, nire sekzioekin jungo gehiago. Bai, segi aurrea, borrik, Goiurik, oztopa dezake zure sekzioa funatu zer den galdetzeko, baina nik egiten du galdera serio bat hizkuntza eskubideen inguruan, igual dela munduko futbol kopan inguruan gertatu den gauzarik garrantzitsuenetakoa, eta Goiurik ez du entzun. Baina tira, unanu, zure sekzioaren jarraituko dugu. Bueno, eskerrik asko, gehien bat Julen errespetatzeagatik nire sekzioa, eta guazen horrekin. Barkatu, baina Julenek txiste bat egin du, ez Julen izan, hemen gure WhatsApp barne komunikazio talen funanue deitu dizute. Funanue. Arrapateko jotorei. Gauza da, ni azkeniko alietorri dintzala honean, kontatu nula, nire bizipen bat. Arrakasta asko izan zuna, ni parrandan atan nintzen duela 2 aste, eta jende askok, eta gehien bat mutil batek esan diten asko. Eski, funatu hartzeitu. Esan. Funatze potentea dator. Desera iki mesedez, amek jotzen dutenaren mantra hori.
Zegoen, ama jotzen izunean bezala funatuta, hor badago, ama jotzen dutenaren mantra heteropatriarkal bat. Beraz, funatuko zaitugu, nanue. Gizonezko futbola, jarri gaena modu baten. Bai, eozeinek. Bueno, barkatuko jazue, komentariokoa, eta, bueno. Ondo, jazta. Ato parekin. Bueno, nik lehengon bizipen bat kontatu nun, zakit guatzezaten, baina nik noski gogoratzen gara. Saretan bixa birala inzan, jende asko, bueno, grazien zion. Eta parranda eta intzanen, mutil bat onzan, parranda nahi izan zitela denbora guztia, septiembre buiaka hor duen, esan izut. Asko... En una rapatzen. Mutil horrek grazia asko entzion, eta asko poste naiz. Orduan, beste bizipen batekin nator. Eta guaingoa ez da izango nerea, baizik eta nerea amonana, mendigan nerea amona imusio hondi bat. Bai zeno amonak? Amona Gurutze, Marikruz, bai. Gurutze musu handi bat bigarren kafeko zure bilobaren lagunen partez. Musu bat eta besarka. Zen naiz eta ez duen ematen guk maite dugu Julen, Gurutze lasai, brometan ari. Bai, eta komentarioko baita maite gate. Bare. Bueno, gauza da, junginala Portaventura. Ni urtero juten ez Portaventura. Bueno, guain bi urten jungabe, baino juten nintzan. Nere familiakin, Cambrelsa, eta gero hor, agotatzea genuen eguna. Eta zergatik etzara joan azkeneko bi urtetan Portaventurara? Ia esan ez dakit, oztu inda igual desioi, Portaventura juteko, bai nerea eta bai nere familiarena. Baino, bueno, gauza da, azkeneko alia junintzala, Cambrelsen oso ondo pasa genuen, eta Portaventura junginan. Zer gertatzen da, nire gurasoi izai gustatzen Portaventuran atrakzioak, nire arrebari ere ez, orduan jutekanen, nera monai ez da gustatzen, orduan jutekanen, ni bakarrik ibiltzen naiz. Igual ibiltzeganen uretazko jokuetan edo atrakzioetan ibiltzea denak, baino gero guna detenen potenteta, ni bakarrik juten naiz. Zer gertatzea, nera monai pixa pena eman niola. Orduan, daude, 5 atrakzio, diala gorrik bezala. Ez dakite Portaventura jundazo beten noiz bait? Pasaden urtean edo, duela gutxi egon nintzen, lehenengo aldiz, lehenengo aldiz? Bai. Oitura uki behar da, Portaventura juteko. Lehenengo aldiz, nire... Bueno, atrakzio... Oiuruk pixka justifikazioare badu, ez? Bai, eske bidek gira una nuenik epilepsia daukat, eta orduan ezin ez montatu gauza horietan medikoak debekatu egiten dit. Baina horrez gain, interes berezia ere, ez ziat esortzen, baina egia da, nire lagun bat ezkondu zela pasaden urtean, eta bere despedida soltera Portaventuran egin genuen, ze berari asko gustatzen zaio. Eta egia da orain, Portaventurako hizkuntza kontrolatzen dudala, Nik badakit zer den xambala, badakit zer den Furious Bako. Eta bizipena kontrolatzezu, hau da, zu jun zinan Portaventura, baino igual ez zinan ibili. Baizik eta junin zinan eta kulturalki ikusi zenun zer zeo. Hore, bai da. Vale. Eta badaude, beste atrakzio horrela txikiago batzuk, bueno. Horietan bai. Horietan bai. Vale. Zaldi gainean trostan eta horrela ibili nintzen. Bai. Portaventura dago, egon daiteke. Ez jarraitu, ez bakiz izango zu. Ez? Ez. Badakiz izango nun? Bai, noski. Ziona. Zaituko zian neiko profesio bate sartzen. Ez. Ez, vale, hor dut esan. Pixkat, zingiraren mugan ote dagoen. Ez, ondo. Portaventura eta beste atrakzio asko, hiltzezkit, igual bai daudela gain baloratuta. Askontzat, baino zingira, ez. Ni aspaldi egon gaben hau, ondo pasan nun, baino norbaitek asumitu behar du, bera gustoko duen zerbait ere izan daitekela zingira. Bai, egia da komertziala aldula izan, baino zingira ja beste gauzatu dira. Pixatola performance oiek, kantina mariachi, ez dakize, nik gogoan dut garai batean politak iruditzen zaizkidala, baina igual gaur egongo begiradatik pixkat igual aldatu dira, espaldi nahi zegoen. Umentzate bai da... Ja, ados. Temazos, Portaventuran, bestia batzuk asko gustatzen ezkieta. Kontatu nuen etorren nintzenean, Kepa Junkera jartzen dute Portaventuran. Kepa Junkera jartzen, Bai. Portaventurako baur badago altabozak eta bozgoraiuak eta sistema. Espaldi nahi zela juten orduan zen, ikenun entzun asko Kepa. Bueno, junintzan, eta nire amona ipein asko matezion, ni bakarrik montatzea atrakziotan. Orduan, baten zaiten, bueno, Julen, ikustet zure gurasok ez dutela nahi, ez dute aparte hartu nahi zukin, esperientzia honetan, zure arrebak ez da, ni montatuko nahi zukin. Gora gurutzen. Bai, nire amona jakimar da, la gurutz, jakimar da nire amonak 75 urte zitula, garaioetan, eta bueno, adin aletik, ondo, baino, arriskutxo izan daiteke ze azin atrakzio. Orduan nigu nintzen, ez dakit ez dut zena, baina estampida, dala 5 atrakzio gorrioetatik handiela arriskutxoetatik. Estampida ez da behin bat hilzana? Bueno, hoi... Bai. Edo beste bat... Ez estampidan izan zen. Egan atera zela. Ez. Bai. Horrein dela 5.000 urte, baina bai. Segurtasun
ualak baino, ez da txaleko moduko bat da, goiti bera jizten dan hori uzet zabaldu egin zela. Egia da, gorpuzkera hondiko pertsona bat zela, eta hor, bueno, gero saltsak ibil zituzten. Egia da, eta da, portabenturan hilden pertsona bakarra, 1987ko uztailaren 5ean. Julen abiek parrandan, orduako. 32 urteko gizon bat izan zen, atera zela, bai, bagoi batetik, sistema akatsi baten sistemaren akats baten. Guain, ia da, idealoa gertatzen olako akats asko. Lehengon beste bat ikusi nun, bideo bat gogorra, puentin iten, emakume bat, eta bai. Brasilian, asteburu honetan, bai. Argibili behar da hor kontuekin, eta, bueno. Nik alare, Brasilgo horretan, bestelako zerbait pasa izan ere, nuke erabat baztertuko, ikerketak zer dio, baina, hola, akats soil bezala, pixka xelebra iruditu zait. Nik ez partartuko, esaldi hortan. Gauza, nire amonak erabakizula, nekin jutea, estampida. Estampida nik benetan esatik zuet, iruditzen zaitela bost gorri horietatik, lasaiena, beste batzuk igual buelta. Are gehiago. Bale, txoi, nolakoa da estampida? Bi paralelo bezala ez dira joaten? Bai, kontua bat bezala da. Estampidak ez duela flipik, ez? Alegia, buruz bera etzaituela jartzen. Oida, bai, baina gero igual egia da, gogorra ala, ze pixkat, brusko galdu izan, beste batzu bezala, dala, lasaiagoa zentzu hortatik. Pixkat, lankruiserrakin ernioti bera jutea bezala, baina oso azkar eta atrakzio batean. Eta desatxe gina bai velozidadea. Da, pixkat, trote. Orduan, nire monakin jarri dintzan kolan, eta undinean 50 minutu, eta 50 minutu ditan nik ikusi nun pertsona. Zaharrena izango zen, Aita bat, 50 urte ingurukoa, eta nahiko. Eta nire amonakin ikusizaten guztik, flipatzen gatezian, zei da hemen 75 urteko emakume bat. Onde mateitu nire amonak, oso gaztea hau, baino ia, 75 urte diala. Montatu ginean, atrakzion, eta, hasi izanen, nire amonan ikusten nuen, ondo pasako zula, edo, esperientzi polit bai izango zala, baina jarri izan pixkat, txepita. Ensioan. Bai, txepita pixkat eta begik itxita, hola jarri izan. Gaizki pasatzen ozan bide guztia, ni okerrago pasatzen zen, nire amonak nire erruz jarri izan hor, disfrutatzen, alda modun. Horun, behar nintzen besarka guta denbora guztia, amaitu zen esperientzia, ezakitzen bat izatean, 2 minutu bat. Oso laburra, oso luzea egiten da, baino laburra izango da, Bai, eta zure amonek guztia zu horretzi pasatzen? Bide batez, nabardura bat, estampida horten berritzen ari dira, zati batzuk orain ongi, eta besteak, trostan. Bai, horrek bakin. Orduan, nire amonakin, esperientzio pasan nun, amaitu zen, eta lehenengo guztan nire amonai barkamen eskatu nion, amona barkatu, eta bigarrengo eskerik asko. Eta nire amonak hortik aurrea beti disimulatu bezala indu hor gertatu zana. Edo, ze pasatzea, ze ondo. Eta ginean, nik komentatu nuen ere gurasokin, eta zenien, amona oso gaizki pasau, ezin da hau gehiago gertatu, zuek animatu nekin etortza, bestela bi amona ziteun. Nire amona beti, bazkaritan komentatzen gunen, beti teu, estampidan biliginan nengoatzen zera, eta nire amona, ze ondo! Eta kauboieko txapela batatu, eta egia da, nire amonai, igual daukala gai Peter Panen sindromei bezala, ez da gaztea izan nahi dula, beti. Baina, ez da ezer gertatzen esate gau nire amonak, oso gaizki pasan nun, eta azken egualdia. Baina ez da animatzen hori esatea. Orduan, bizipen hau eta geho, nire amonei eskerrak eman edizkiot, ez dakitelako zenbat pertsona animatuko zela, zenbat amona, nik uste ia denak animatuko zela amona guztik, gure, bere bilobei, zerbait egita beraien gatik. Baina estampidan, apuntatzea, 75 urtekin, nik uste hola top. Oso top. Orduan hemendikan, entzule guztiria baita, zuen Aitor Amonei, ez dakarik Amonei. Aitor Amonei, demora gutxi gote bazate beraekin, mezu gutxi, emate baitu zue, kaso gutxi, noiz benka hastean ben jun bazkaltzea, zerbait, berai ilusio gehiena hori teiela. Eta jakintza zue baita, berai zuen gatikan, ego zer gauzen gozutela. Egin bat, estampidan montatu. Joan zaitezte, beraien etxetara faltzera, edo, atera itzazue, jatetxe batera, eraman itzazue, jatetxe batera bazkaltzera baita ere. Ze beti daukagu, egia da, nire kasuan ere ala zela, amonak oso ondo kozinatzen zuen, eta amonaren etxea joatea, sona zen, baina ordu asko pasatzen zituen sukaldean, eta agian eskartuko dute, amona batzuek, eta aitonak ere bai, egun batean, batez, bintzat ez kozinatzea. Nik hori asko entzun izan diote amonari, amari ere bai, etxean, etxeko zaintza eta kudeaketa eta egitea egokitu zaien emakume hoiei, ze plazerra, amesa puesta, ez? Naiz eta arrautza frijitu batzuk, patatekin jan, alegia, Jesukriston sofistikaziorik gabeko edozer jaki goxo, baina
ez aritu behar izatea sukaldean, eta noski, uste dut aitortzat egin behar zaiela, orokorrean eta salbuespen eta sukaldean aritu direlako gehiago noski gure amonak eta gure amak eta kanpoan aritze hori ez zer egin gabe eseri eta badela eurentzan nahiko plazerretik bizi duten zerbait. Oie, arrazioak azu beti jute gara gure aitora amonen etxea, nera amonen etxean joa eta guztia, eta arrazioak azue nera amonak ikustete gaina beti zoze sukaldatzeunen, oso tensio baten daule baita, gustatzen zaigun, gustatzen zaizue, beti hau moitzez, eseri pixkat, eta ez esertzen. Eta ziur horrek ere plazerra handi emango diela, hori ez genuke igual, ez da ekuaziotik atera behar, baina tarteka ere. Bueno, baita egite du, gaur goaz? Bai. Gaur unanuek izkin eman digu. Bai, beti, estereotipo guztik hausten, Juancho Arrakamak esango zuen bezala, eta bai, beti errespetuz. Ez egia da, begiratzen ari nahi hemen eta Portaventuran ez dago adin maksimorik. Ez da, pentsatzen nahian egongo zela jarriko zutela, hemen ibiltzeko, 12 eta 80 urte artean izan behar dutuzu, baina antza denez ez dago adina maksimorik, Jartzen du? Portaventura igual gehiago altura, ez da? Hori, jartzen du badaudela badibez estampidan altura minimo bat badagoela, metro bat eta 20 zentimetro, eta gero beste edozein horrelako gauzatxo bezala, ezin direla, arazo larriak baituzu ez, aian agurtun balin bazaude, edo bihotzeko gaitzen bat balin badaukazu, edo horrelako baten, baina adinari buruz ez du jartzen. Beraz, niretzako txalo bero bat, zure amonantzako, ni egunen batean amona izango naizen, baina ni kabian ere bilobarien niok esango joango naiz ni zu bakarrik joan itzaitezen, Hemen, alare, aitortza bat, Portaventuran dena ematen duten aiona monoientzat eta bar, baina euren bilobekin, baloiarekin, raketarekin edo danako tresnekin jolasten aritzen diren aiona monoiei ere, gure aitortza zenik jakin badakit, gero egunetako gerriko minak eta agujetak eta bestelakoak izaten dituztela, baina momentuan daude txoratuta euren bilobekin eta hor den ematen dute baina. Eta zaintzan orokorrean, begira, guk irratsaio egiten dugu 10-etatik 12etara, eta ordu honetan normalean jendea lanean egoten da, ez? Bakoitza bere bulegoetan eta asko ikusten ditugu hemendik, badakizue gure laborategi honetan, erakusleio modu bat dugula, eta aurretik pasatzen da jendea, eta ikusi egiten dugu, eta amona eta aitona asko ikusten ditugu, umen karroi bultzaka, karo, 10-etatik 12etara ziurrenik, ume txiki jaio berri hoien gurasoak lanean egongo dira, beste nonbait ez, beste enpresaren batean, bulegoren batean, edo ospitalean, edo dana dalakoa, eta orduan, aitona amona asko ikusten ditugu hemen paseatzen, biloben karroekin. Bai, ikaragarri pila ikusten ditugu, eta hori gure aitortza. Baina gaur, unanuek egingo duna da, amonaren eta familiaren zaintza. Eta hori ere ondo dago unanuek. Guke pena handia daukagu etzarelako gurekin torriko Bigarren Kafearen denboraldi itxierako planera. Baina, nik brometan eta... Zema zazte hemen di? Hemen goden guztiek. Dena zazte? Ea dena bultatzen garen. Ja, Julen jarri da bastante... Zer estampidan bezala? Jarri duzu altura minimoa? Gaurko planean parte hartzen. A ber, altura, gutxiniko altuera jarri izan manu, eneko ezingo zuken, bat 40 neurtzen dut, ezingo zan montatu, baina... Denak zazte? 16 lagunguaz. Nei fomo pixkat eman ditu horrek, Ara? Ja, Eta plana badakizu dela piragua eta afaria baita ere. Bai, nigo badago afaria beti hon plana... Bai, badago, baina unanu ez dago. Zugustu duzu unanuek ez esan dula gizonezkoen futboleko munduko kopa ikusiko duela. Ez dakitze partidu da. Ez dakitze partidu da. Bueno, bai dakitze partidu da, baina partidazo. Unanuek ikusten du futbola nahiko giro sozialean. Alegia, lagunek esaten badute, ikusten du, denik ez dut uste oso fifea denik unanue. Ez, eta gainera mundial honetan, gizonezko mundialen futbolean, ezakatela talderik, ez da? Ni berez atletikeko naiz, atletik ikusikot, baina hemen kasu honetan ez dakat bokazioik norbaitek irabazteko, edo... Opa Cabo Verde, gustatu zia egiten. Atzo Cabo Verde Espainiaren orka zen, unanue. Bai.
Ni beti jungo naiz, pinta txarrago dituzenekin alde hortatikan... Zapalduarekin beti. Oida. Pinta txarrago ez fisikoki, baizik eta... Bai, ja, goiuri hasiko esaten, zera pinta txarrago. Ez, onderi zaretan. Bai, nolabait. Nik ikusi duan gauza bakarra. Gizonezkoen futboleko munduko kopan ikusi duan gauza bakarra. Gastunagoa da esatea, igual... Luzea da. Izan da arropa. Ez zelaian erabiltzen dutena, baizik eta bidaietarako eta erabiltzen dutena hori garrantzitsua izaten omen da. Eta ikusi ditut Senegaldarrak eta Ganakoak eta oso jantzi dotoreekin, Eta momentuz, horretan jantziterien behintzat beraiek irabazle, Eta... Ze ikusi dut adibidez Espainiako selekzioan Loebek egin duela arropa, eta Loewe da arropa marka bat oso garestia eta oso famatua eta oso historikoa, baina arropa ez da jantziak ez dira hain dotoreak. Beraz, Afrikarrak garaie oraingoan. Garrantzitsua dotoretasuna bai, Noiz bukatzen da? Noiz da finala? Badakigu hemen asko munduko futbol txapelketara. Begiratuko dugu. Nigo gonez bazkaria, hemengo wifi-a lortzetenen. Nik ez ez da wifi-a honena. Tia zuzure portatia. Orduan ezin debiatu. Hartu. Unanue. Nire TikTokeko ideia daude horre, ordu. Nahiko penagarri izaten ari da zure orokorrean gurekiko kudeaketa emozionala, Nahiko penagarria. TikTokeko ideia... Enbidia asko mandit esan zunen amasi pertsona zaztela. Ni guztu gogoina da daukatu. Jendearen kopuroren araberakoa da zure enbidia. Unanue, wifi-a baduzu, ez duzuna da horren bateria. Goza da etortzea honea wifi-a lapurtzea, eta beste bat argindarra lapurtzera etortzea, hori bakarrik nahia alkortak egin dezake. Ordenagai honekin, euneko 21-ekin... Bost egun. Bai. Bueno, uztailaren 19an amaitzen da, Uztailaren 19? Luze egiten ari ze, uztaiak 19? Hori jartzen du? Iak aino gehiago falta da, Hemen jartzen du, ekainaren 11 osteguna hasi, eta uztailaren 19 igandea amaitu. Bueno, aurten, ez egizten batik bago, baina... Bastante gehiago. Bai, munduko, irakurri dut historiako talde gehien duen edizioa dela. Bai, eta guainei, benetan interesarri dituzait, eta gaina inigo jentzun diot, inigo, lehen esan dezunaren inguru nahi ezu berriz hausnarketa batin, esan dezuna, hizkuntzaren inguruan, prentxaurren... Ez, ja boikotatu diazu eta beste egun batean izango dugu, segure horrengo gonbidatua ate joka daukagu. Entzuleok musika kantzelagarriaren espazioa amaituko da Laster, Unanue joaten dan bezalaxe, baina bitartean Zetangana eta Nati Pelusoren ateo. Komentarik gabe. Takarrena nik jarri dudala, Unanue! Nien naiz ateo. Goran zuzaude, Inigo. Ze farsantea den. Iritzi zadatuko bazen Unanue, bigarren kafeak amodioz eta beso zabal hartuko zaitu. Gaur fear of missing out delako kontzeptu hori sortzen ari zaizun gure planean. Nola gezurran boteten eskusa, ziure ne jungo nahiz azkenean. Aio, Unanue. Zaindu, bazter bat. Pero ahora creo asunto de gravedad. Tú despiertas ese diablo mío que me roba toda espiritualidad. Ya no sé lo que me pasa, ahora nada te reemplaza. Tu boca es como mi casa, lo que ellos dicen parece veneno. Si me preguntan yo le diré que no lo sé. Quiero gritar que te echo de menos. Dame del agua bendita que calma mi sed. El último romántico. Entzuleok, 11:31 minutu, Unanue hemen azalpen eske, gero hitzei marko dugu berarekin, ze esan da bezala, gure hurrengo gonbidatu orkestu barri zuegu segituan, hemen bigarren kafean. Porque un milagro como tú has tenido que bajar del cielo, yo era...
Naiz irratian, bigarren kafea. Omega 3 asko, burdina, proteina, gantz gutxi eta daukan gantz hori osasuntsua duen elikagai batez hitz egin behar dugu segidan. Dena esaten hasita, elikagai horren ekoizpenaren eta salmentaren bueltan urteetako lanarekin eta maitasunarekin gorpuzten joan den ekimen bati buruz. Aralarreko izena duen proiektua ezagutu behar dugu. Urteak daramatzate amezketan moxal haragia komertzializatzen eta urte hauetako lanaz, egungo egoeraz eta aurrera begirakoaz hitz egiteko gonbidatu dugu bertako arduraduna den Uxue Artola bigarren kafera. Uxue, egun honetan ongi etorri? Egunon, eta eskerrik asko. Zer moduz gara? Ondo esan Marko. Topera lanean? Bai, hoi beti. Bueno, ez da seinale txarra izaten. Uxue, laster jarriko gara bazuen proiektuari buruzkoak aletzen, baina goiurik elkarrezketatu guztiei hasieran bi galderatxo egiten dizkizu eta orentxe azalduko dizu nola den kontua. Bai, biak egiten ditut, baina gonbidatuek bakarra aukeratu behar dute erantzuteko. Lehenengoa da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, zure gana, eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egin behar dut, baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa, konta dezaket zure bizitzako etapa bat soilik, galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken horrela pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da lehenengo galdera. Bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta. Beraz, esan bezala, aukeratu behar duzu bietako bat, pelikularena edo funeralarena. Bueno, bain zalantza sortze zaitzen irantzun, Bueno, a ber, pelikulana gustatzen zait, azkenen nik aukeratuko nuken etapa, bai da igual, justu gaur hitzaitea gatozen etapa hau, azkeneko, zazpi bat urte bueltan sortu genuen proiektu honekin, irutzen zait, irudi politikatako liekela, pelikula bat egiteko eta, forma emateko, eta netzako, etapa berezi bat izan da, eta izaten nahi da, eta, espero deu izaten jarraitza, aurrea gauzak garatu ahal izateko, eta, pixkat, evoluzionatzen edo jarraitzeko. Beraz, goiuri berantzun bat gehiago badaukagu, bi galderen inguruan, eta gainera, zu zeu guxu egin duzu lotura, Aralarreko gaurra izpide izango dugun egitasmoaren inguruan. Esan dugu amezketan, Loidi baserrian kokatzen dela, ez dakit bertan betidanik izan dira moxalak, edo Aralarreko proiektua sortu zenetik ona izan dituzu moxalak? Bueno, ni izate zando indarra naiz, oain dela 20 urte baino gehiago etorri nintzen amezketa, eta nik ja ezagutu nitun behorrak bat zeuden, eta, jakitera esan daiet, senarra nahitek, beti da nik euki izan ditu, orduan, aspalditiken daude. Gero ja guk, pixka bat, ofizio bezala, ez da, senarran bidez bazetorren, eta esan genuen, afizio bezalare bai, saltzen genuen aragie, baina, justu hemen Tolosan, Lizarralde arategia. Baina, gero itxizan, eta azkenen, gelitu ginen pixka bat nora ez baten, eta esan genuen, lanik zailena, edo esan gehien kostatzen dana, eta produzio guztie guk itxen deu, muixala hazi eta komertzializatzeko puntua iritsi bitarte, eta gero hortiken, kanpora bideratzen, hemen etzeolako nola irte eraman aragi horri. Orduan esan genuen, bazatik enez salmenta zuzenakin hasi, eta, proengo deu. Gehien ez esan nahi, zerbait galduko genuen, baina, eta izan zan, pixkate oso sorpresan harrapatu zigun gauz bat izan zan. Zentzu horretan, aipatu duzu, eta guk ere irakurri dugu, elkarrizketa prestatzerako amanetamen begira arituta, duela, ez dakitzen bat urteaz ari garen, baina hemen bazela moxal haragia jateko ohitura, baina ohitura hori galtzen joan dela. Badago, identifikatuta edo baduzu, arrazoi zehatzen bat hori zergatik gertatu dezen edo? Nik uste dut, guke batekin eta bestekin hitzein ez eta bar, Tolosan esaten due, oain dela ja, oain ja 80 urte bueltan da biltzenak, esaten due 3 arategi ezagutu zituztela muxalaragi esaltzen zanak Tolosan. Orduan, nik uste dut, edo gure konklusio izan da, arategik isten joan dien einen, produktue merkatutiken kanporatzen jundan einen, oitxure oire galtzen jundala. Gu
konklusio horta iritsi gea. Azkenen, bai topatzen da igalako, lehen esan daun Lizarralde arategi hortan erostentzun, karo, Lizarralde itxizala ez dia inbeste urte. Orduan, gure gana, gerturatzen nahi da jenda igual, enteratzen di joan hainen, hauek muxalaragie komerzializatzen du, eta orduan, etorri die bai produktu horren bile, Gipuzkoa mailan ez duelako ia oso zaila da zan bilatzea beste inun. Gero zuk aipatu duzu, horre une batean hartu zen dutela, zuek zuzeneko salmenta hori egiteko autua edo erabakia, iritsiko gara horra, baina pixka bat atzerago egingo dugu, eta esan dugu, Aralarreko ekimenaz egitasmoaz hitz egin behar dugula gaurkoan. Konta iguzu, aipatu iguzu, amezketara etorri zinela, Loidi Baserriran, betidanik izan direla behorrak, noiz eta nola jartzen da martxan, Aralarreko proiektua? Bueno, azkenen bizitzak ez da, halako buelta batzuk ematen julako, ni beste lanbide banun lehen, eta, familizan, eta bat beste, dena uztartzeko, pixka bat igual, zailtzan, ez da, nire lehengo lana, eta senerranena, eta orduan, serrie, umek, dena, eta esan genuen, igual, izan leike, olako proiektu batekin, dena uztartu dezakeu. Eta pixka bat hortik bueltan hasi zan, gauze, forma hartzen. Eta, pixkanaka, behorko purua onditzen jun, eta, ni instalatu nintzen ja Baserrin, eta orduan, hortiken hasi genuen ja pixka bat, ibilbideoi jorratzen hasi ginen esango genuke. Eta gero ja, pixkanaka, jungea, esan dauna, produktu desberdinek, azkenen, ezakit, dinamika bat bezala ez da, sortu, eta, pixkanaka, aurrera pausu desberdinek emanez, eta, modu baten hasi ginen, modu konbentzionalen, naiz eta, transgenikoik ez genuen erabiltzen, eta hoi dena, baino, guain ja, justu ja maiatzen, ja lortu dugu ziurtapen ekologikoa, baitara izan dela, beste 2 urte luzeko aurrera pausu bat, eta, azkenen, goaz pausuk emanez, produktu horri balore erantzi bat emanez baitare, eta, lehen esan dituzun zu, propiedade guztioitatiken aparte, pixka bat, forma eman eta garatzen jun, bertakoa dan arraza bat, eta osasunakin gaur egunen ez da, inbeste badago alako, ez dakit, fenomeno bat, eta orduan, horri lotuta, eta dena, pixka bat, gehiena bertakoa lotuta. Uxue, arraza aipatu duzu, dena garbizeten hasita hemen aurren duzuna, kalekume badaola, mendiaz eta baserri bizitzaz askorik ez dakiena, ze arrazarekin egiten duzue lanzuek? Guk Euskal Herriko arraza da zen, galtzeko zorian egontzana, guain jar nahiko errekuperatu bezala esan genezake, Euskal Herriko mendiko zaldi arraza da. Aragitarako arraza bada, eta hemen gehiena arraza hori bultzatzen da, bere berreskuratze bide hortan. Lehen hasieran aipatu duzu, zuk beste lanbide bat bazenuela, amezketara etorri, eta momentu batean pausoa eman zenutela proiektua martxan jartzeko, une horretan norberak bertigorik sentitzen du, esan nahi dut, akaso, ez dakit, beste lanpostu bat, akaso, burua uste gutxiago eraingo zizun lanpostu bat, ze pentsatzen dut, proiektu honek, asteko 7 egunetan eta ordu askoko dedikazioa eskatuko duela, pausoa ematerakoan argi izan zenuen, edo izan zenuen horla errezelo edo burua uste txikiren bat? Beti dago duda, zalantza, egida, hemen pixka bat izan zen, ez da, txekorrakin bezala, azkenen txekorra oso sartuta da, edo gure txeko sukaldetan asko manejatzen den aragi bada, baina muxalana, bere arriskue bat zeuken, baina esan genuen, piztina salto ingo deu, eta ikusiko deu udi bada hon, edo ez da hon, eta gure sorpresa hori izan zen. Sareetatiken zabaldu genuen, baten ez azaro asira baten zan, esan genuen, 4-5 muxal prestatuko itxeu, eta, proba ingo deu. Azkenen, pixkat arrisku bat zan, baina, jokatzera baki genuen arrisku bat izan zan, eta egia da, egun oso gutxitan, bete zitzaizkigula, gure espektatibak, urte, ez dakit, 6 hilabeteko espektatiba, bete zan aste bete. Eta esan genuen, ostras, erdera esaten bezala, tierra trágame. Hoize izan zen pixkat euki genuen sensazio, esan genuen, nun sartu geha guain. Guain gai izango gehan, ezta? Egun gutxi hauetan bete degun kopurue, baina gero aurrea behi da, jarraitzeko zen, eta pixkanaka lanketa horien, eta egia da oso gustoa, jungea, pixkanaka gure produzio maila hori pixka bat handitzen, ez dara ez dugu izan nahi makrogranja bat, orduan, gure limitazio dauzkeu,
eta ba horri eusten nahi gea. Orduan saiatzen nahi gana da, pixkanaka produzioi iotzea, baino kalidaden. Esan nahi dut azkenen horri ematen dio guk benetako garrantzie. Zenbat baino nolako produktue merkaturatzen duen. Pistinara jauzi egintzen duten, ura bazegoen, eta gainera ez horrela txonkategietatik gorago ere bai, horrela kolperik ez hartzeko, eta pentsatzen dut, pistina gurez beteta jarraitzen duela, eta gainera, aipatu duzu, urratsak ematen, hainbatetan aipatzen ari zara urratsak ematen joan zaretela, orain ere aipatu duzu, maiatzeko ziurtagiriaren kontu hori, zentzu horretan, aurrera begira bestelako espektatibarik egin gabe, urratxoiek sendo ematen direla ikusteak egunerokotasuneran lagunduko du, ez da gauzak ondo egiten ari zareten seinale, eta hori eguneroko lan horren, hori da garrantzitsu, azkenean proiektu aurrera eguneroko lan horrek ateratzen du. Hoi da, eta horrek ematen dizuna da, eta gero jendean gandi jaso dugun erantzun horrek ematen dizu indarra, azkenen egunerokotasun hortan, zatik, eguraldi oso ona da honen, oso gustua jutentzia mendia, baina txarra da honen bai junin bar da, edo negue datorrenen baitare, ez da, azkenen pixka bat, horre hon bar dezu, eta egunerokotasun hortan zailegoa da, baina azkenen jendek deitzen dizunen, baizu, hola eta hola lagun batek esan dit, eta aragi oso ona, eta zatu behar diazu, edo, jende kontsumitzen dunen, eta ematen dizun erantzuna, eta guk jaso dugun erantzuna egia da, bikaina izan dela etxeko produzioa momentu hontan salmenta zuzenen kentzen dugu dena, eta orduan, aurrera pausu horiekin baita ere gun nahi dugu, ezta, guk jaso dugun hoi, aldiberen bueltatu, bezero hiei, eta bezero eta zitzeiten dugunen, bai da familik, baina baita ere, hainbat taberna jatetxe edo esan nahi salmenta puntu, eta, behaiek beso zabalik hartu ginuten, bere garaien, eta egia da horrek ematen duen babesakin, nola baite eskertu, eta, aurre haiteko indarra hortiken ateatzen da. Beti ez dilako momentu errexak. Zalantza izpiri gabe, Uxue, esan duzu, egun guztiak ez direla berdinak, bulegoa gaur bezalako eguraldi, gaur bezalako, azken egunetan izan den hainbat eguraldi argiarekin, udaberriko giroarekin eta ederra izango da, ze akaso hankasartzen hariko naiz, baina behorra moixala beti kanpon izaten dituzu, kanpon ibiltzen dira, eta zuek beraien inguruan ibiltzen zarete. Hoi da, hemendiken aurra, dena kanpon dago, negun, debiez behorrak eta mendialetiken manejatzen ditu, altitude desberdinetan, klima, elurre baldima da, edo, jutengak goratzen edo beratzen, baina gaztedia, ibiltzen dugu pixka bat etxe baserri inguruko lur sailetan, ikuluko eskor bate badaukeu, azkenen kanpon, urten bezalako negu oso busti batekin, zelaietan ibili ezin danen, pixkat babesteko eta bertan elikatzeko, baina, printzipio saiatzen gea, edo gure joera da, alik eta estentxibona izatea gure manejue. Gero, hoi da, esan duna, klimak batzutan limitatzen du, edo bat eta beste, baina, bestela printzipioz alik eta estentxibona. Moxala azteko prozesu hori, behin aragitarrako preste dagoenan, zenbat denboran luzatzen da, nola izaten da prozesu hori? Guk jaiotzen den momentutik, aman esnea zelikatzen da, momentu ondan aralarren daude denak, eta bertan ama jaten duen belar hortatiken, ez da, elikatzen da muxala esne bidez. Gero, urri ingurun edo banatzen die aman gandik, azkenen ama prestatzeko berriz negue igarotzeko, eta hor, bera ekartzen dugu, eta etxeko zelaietan ibiltzen die, eguraldik onartzen digun arte. Azaro, abendu, segun. Hor izaten da kritikona, abendu urtarri lotxaila, 3 hilabete horiek die, hemengo klimakin kritikona. Orduan, hor ibiltzen gara, batzutan kanpoatea, beste batzutan barrua sartu, pixkat manejo egiten dugu, baina behorrak adibidez, erabat mendinoten die. Guk sarreran aipatu dugu, omega 3 asko, burdina, proteina, zuk zeuk, zure esperientziatik eta ezagutzatik nola definituko zenuke, Moxal, aragia? Nik, guk ikusten deulako, ez da, azkenen nola elikatzen dien, kanpon dabiltzenen, eta edo barrun, eguraldingatiken dauden, nola elikatzen ditegun, orduan, ikusten deulako, konfiantza osoa daukeu, azkenen aragie, kalidade oso honekoa dalako. Oain, proba desberdinek iten, horre, hainbeste hitz egiten den balor nutrizional, eta holako, zifra batzuk eta ateratzeko, eta guaz esperimentu txiki bat egitea, baina, printzipioz esan daide, transgeniko igabe lehen bere garaien, eta oain ekologikoko ziurtapen eukitzekin, horrek beak ziurtatzen du azkenen,
gainen dauzkeu, dena prozesu guztie, esan nahi eta azkenen, hoi da ziurtapen bat azkenen garantizatzen duna, produktu horrek eskez daukela ieian mejoratzeko bideik ez daukela, oso nadala. Kontrol horiek aipatzen ari zara, beste ikuspuntu batetik, kontsumitzaileen aldetik izaten dituzue, horrelako kontsultak aipatu dizu, balore nutrizionalak eta datuak, eta somatzen da, ez dakit kontsumitzaileen aldetik, kontsumitzailei interesatzen zaizkie, olako datu ezaugarri zenbaki eta horrelakoak? Bai, ditugulako bezero batzuk, eta hortiken hasi zen pixka bat froga egiteko asmoa, anemia du alakok, eta bat beste, burdine asko daukela, eta orduan, nahi deuna daia, ziklo oso baten, emaitza atea, guk jakiteko baita ere, ze balore ematen digun, eta nahiz da badakigun, pixka bat lehen dikene hor mugitu gehalako, baina, guain ja, gure esplotazioko bakarrik, eta hori da, mendie nola baliatzen deun, eta hori dena, horrek bai ze balore erantzi ematen digun, hortzen, ikusteagoa zaber. Gero iritsi zen, zuzeneko salmenta egiteko erabaki hori, eta ez dakit, aipatu duzunaren inguruan, eta esan duzuna kontuan hartuta, oso eskertuta somatzen zaitut duzue, uste dute oso eskertuta zaudetela dituzuen bezero kontsumitzaile eta hoiei guztiei. Bai, azkenen, gure bidea oso motxa da, bezero horiek ez baldin badaude. Orduan, gu saiatu gea, produktu bikain bat ateatzea merkatua, baina aldi beren jendera erantzun ere bikaina izan da. Lehen aipatu eten bezala, famili edo esan nahi dut, norbanako ez da, lote bidez eta egiten dugu noi, baina hortik aratago gelditzen die pieza batzuk, ez dienak igual egunerokotasunen hainbeste kontsumitzen, esango nuke txuleta zinta bat, solo milioa dala, redondoa dala, azkenen, daude pieza batzuk, igual, egunerokotasun edo lote hortatiken atz gelditzen diena. Eta horiek adibidez, saiatu gea, beste bide bat irikitzen, jatetxe edo ostatu, edo, baita ere pixka bat, saiatu gea bilatzen lekuk hori komerzializatzeko, baino gure filosofia bideoi jarraitzen dutenak. Adibidez, mendik gertu, ez da, oain dela proiektu honen hasieran zan, leheneko atea jo genuna, ama jatetxeko nahi izan zan, eta azaldu ginenen proiektu esan ziguen, hau probatu behar deu. Eta orduan, olako, ez da, zeakin hartzen zaituena bere etxen, esan genuen, ostras, guk ezin du fallatu. Orduan, izan da pixkatola, eta horrexeko gustatua dela, eta azkenen, pixka bat jungea bilatzen baita ere, filosofia horri jarraitzen dion eremu edo leku horiek. Eta orduan horrek iten du baita ere batasun bat bezala, ezta? Azkenen guk egiten dugun lana gero platera hortan erreflejatuta eta goi kontsumitzen duen jendeke bai azaltzen die nundik datorren, nola egiten dan, eta orduan guke bai azaltzen dugu aldi beren baita ere, ezta? Beraien lana, orduan bai da lanketa bat edo elkar lan bat baita ere, eta azkenen denak hartzen du forma pixkat borobilago bat. Zuzuk esan duzu oraintxe, ezin dugu fallatu eta badirudi ez duzuela fallatzen, ze sare hori osatzen ari zarete, bide batez esango dugu, Instagram sare sozialean Aralarreko bilaketa egin ezkero agertzen zaretela, bertan ere, zuzeneko salmenta bideak ere azalduta dituzue, bertan entzulek dute eskura informazio guztia, gero zuzeneko salmenta horretan bezeroa norbanako bat esate baterako familia bat zuekin harremanetan jartzen denean, loteak aipatu dituzu, nola izaten da, hartu eman hori, nolako eskaintzak egiten dituzue? Guk 3 lote mota dauzkegu, batzuk handixogo, beste txikixogo, eta mota desberdinetako gordun, askotan igual, telefonoz edo idazten digute, eta hoixen, bidaltzen diegu informazioa nahi badute, edo zein galdera zalantza baldin badute, eta hainbat moldaketare egiten diteu, segun, igual, pertsona bakarra baldin bada, edo familia handixogoa baldin bada, edo, jutenga moldatzen, eta, nahiko zuzeneko erlazioa sortzen da, azkenen, WhatsApp bidez gehiena moldatzen geha, baino, oso zuzena. Uxu, askotan esaten da, geldiri zain dagoena besoa kruzatuta etzaiola, nahi duen hori iristen, zuek ere, mugitu zarete, bultzatu duzue edapen hori, amezketan egintzen duten festa bat, duela denbora pixka bat atzera eginda, baina zuek ere ibilizarete, esan nahi dute, etzarete han behorrei begira bakarrik egon, hau ezagutarazteko eta gizarteratzeko ere mugitu zarete. Bai, eta nik uste oso garrantzitsua izan dela indeun lanketa hoi, azkenen ez bakarrik gure produktue plazaratzeko, baizik eta igual,
lehen esan duna, ez da, azkenen ze lanketa egiten den hasi menditik, baserri inguruko zelaietatik, biodibertsitateen, eske azkenen hitz egiten dugu guk haragie bakarri, baina haragie hori sortzeko azkenen hor tarte handi badau, eta esan zirkuitu oso luzea da, azkenen platereaino iristeko, eta hasi muixalaren jaiotza edo sortze hortatiken urte beteko prozesu osoa da. Eta orduan, gero ja guk komerzializatzea, beste 15 hilabete, 18, tarte hortan mugitzen gehan normalen, orduan bada, muixala sortzen danetiken, 2 urtera ez, baina tarte hortako lanketa bat, eta azkenen hoi dena plazaratzea izan da, amezketan ingen festa hoire, pixko bat hortiken juntzan, baloren edo balion jartzea, azkenen guk egiten dugun lana, guk asko ikusten dugu igual, ez da, Aralarren hortxe sarreran bizigia gu, baina jende asko etortzen da, ez aste burutan, mendia bat beste, baina karo, hoi dena garbi txukun mantentzeko azkenen iten dan lan oire bai, nik uste plazaratu behar dela, ez dela mendia holaxe dao, hola da holako, eta jazta, ez, azkenen hor, atzetik lanketa handi badao zen, eta, pixka bat, dena baloren jartzeko lan hoi iten saiatu gea, ondo gaizki, lortu dugu ez, arrasto batzuk gelditu die, eta lanketa hortan jarraitzeko asmoa dugu baita ere, pixka bat jendei hoi helarazteko. Orain galdetu behar dizugunak, akaso sekretutik ere badu, baina ez dakit, Aralar, amezketa bedaio inguru horretan zer dago ez, zueko Aralarreko proiektua hor dago, Balerdipeko Erlea proiektua hor dago, Zidernaut proiektua ere bedaio aldean hor dago, ez dakit, egon ezinak edo geldik egotea kostatzen zaizuen jendea zarete, eta hor uste dut, aipatu duzulen kontsumitzaileen inguruan sare aipatzen zenuen, hor ere ekoizle, bertako ekoizleen artean ere baduzuela, sare bat antolatuta. Bai, hoi da, ez dakit, badago, zulo hortan aidea izango dago, ez dakit zerbait badago, bai, egia da, Balerdipeko Charlie, eta, azkenen, inditugula elkarrekin, ez da, beste proiektutxo edo, beste gauz batzuk bai, eta azkenen, nik uste, ez dakit, ingurumenak edo, ez da, baliabidek daude, olako proiektu aurre ateatzeko, eta orduan, horri helduta, eta gero, bertan dauden beste ekoizle batzukine bai, azkenen sortu deun elkartetxo hoi amezketan, azoka txiki bat, eta azkenen, bada pixka bat, ez dakit, lehen esan duen bezala, ez da, zurrunbilo txiki bat, edo muixal festa horren bueltatik adibidez, sinergia edo desberdinek sortu ziren, eta orduan, gutzako pausu potente bat izan zen, gaur egun adibidez, umek galdetzeitea, nire umek zen. Ama, noizin bar deu bigarren muixal festa zen. Txoin. Orduan, behaientzako eba izan zen bizipen bat, esan nahi, pixka bat, ez da, gure etxetik sortutako zerbait eta olako festa, eta amezketako plaza, jendez lepo ikustea zen, izan zen zerbait vibrantea edo, eta orduan, behaientzako polite, gutzako ere bai, eta behaiek hoi jasotzea, eta orduan, Balerdipeko, Zidernaut, eta, denak antzien baita ere, eta orduan, alako amakokin batea, eta, egia da, oso politxe izan zen, eta gutzako bizipen oso polit bat, eta olako gauzek azkenen lan asko ematen due, aurre ateatzea, baina egia da gero bueltan asko jaso genuen. Jende, produktore desberdinek, udalaldetik, izan zen, kriston ekipoa bezala osatu genuen zen, eta horrek ematen dizu alako aurre jarraitzeko motivazio bat. Hori, inigo guk lotxak aspaldi galdu genituen, Balerdipekoak igaro dira hemendik, Charlie ere igaro da bimaino gehiagotan hemendik, beraz guk ursango dugu, guk elkartea jarriko dugula. Hori da, guk elkartea jarriko dugu. Hortik aurrerakoak. Eta ikatza. Ikatza, eta dakiten utziko arte ikatza. Gero dakienari utziko diogu, hortik aurrerakoak, Moxalak arte ikatzarekin ondo egingo du. Bai. Igual itzi marko dugu ezer. Uxue, pixkanaka bukatzen joateko ikusten ari gara, proiektua, Aralarreko proiektua oso osasuntxu dagoela, gaur egunetik aurrera begira jartzen baldin bagara, ze intentzio, ze asmo? Oain arte sortu duguna eustea behintzet lehenengoa, baina, pixkanaka aurrea jarraitzeko ere, gaur egunen tendentzia dagoen plater prestatuk eta bat eta beste, naizta pixka bat ola bertigo pixkat ematen horrek, ez da, azkenen kontuatzen gehalako baita ere, lote bat erostea dijon famili hortan, askotan igual horren gauz basikok izan dien gure lehengo amona, baserrik, eta gixatue, zankarroia saldaiteko, produktuek jendek bazartu iten ditula. Orduan, bai pixka bat
aragi horri nahi diogu, ez da, jendei, gixatu bat igual, ja, ja merkaturatzen dugu, ez da, baino, beste modu batea edo, jendei erraztu, baino aldi beren pausoi ematea, asko ematea, pixkat beldurre emategu baitare, lehengo itxuri hori denak galtzen nahi dielako. Azkenen, sukalde baten edo heltze baten bueltan lehen gauza asko gertatzen ziren sukalde baten, familien barrun, eta gaur egunen kontatzen da ez da olako sinergiek ez da, zero. Orduan, bada pixka bat konturatzen gean gauz bat, asko galdu indala, baina, igual, pixkanaka, denboratxo bat dedikatu ez da, sukalde inguru horri, eta famili giro bat sortu, eta azkenen, jaten dezu norbeak sukaldatu izatea, eta ez dakit, bada hor pixkat dilema bat badaukeu, aurrera pausua ematen pixke bat hasigea, baina ez da errespetu batekin, azkenen, lehengo gauzoik denak galtzen nahi dielako, eta orduan, pixka bat hortiken momentu enten burun da bizkigun gauzek, eta igual, umek esteguen bezala, noizko bigarren Muxel Festa, igual, horri de vuelta batzuk ematen hasi beharko zaio, forma eman, azkenen, gutzako egunerokotasunetik aparte olako festa bat antolatzek ikeragarrizko lana dauke. Gauza asko lotu behar die, eta da lehen izan genuen inguruko ekipo horrek marabila bat izan zen, eta asko lagundu ziguen, baina, ikusiko da, esfortu txiki batin da, laizter igual, animatzegean berriz, o... Ikusten dugu, proiektua bizi-biziri dagoela, eta aurrera begira ere biziri mantentzeko intentzio behintzat badagoela, eta hemendik aurrerakoak, elkarterko mailaren bueltan, edo berriz ere bigarren kafean, kontatuko ditugu. Uxi Bartola, Aralarreko proiektuaren arduraduna, eskerrik asko, bigarren kafera gerturatzeagatik eta egiten duzuena kontatzeagatik. Bale, zuei, eskerrik asko egon bidapenangatik, ondo izan. Entzuleok pasioz eta emozioz aritu da Moxalen inguruan Uxue, eta guk zaldi emozionalak Petiren kantu honekin egingo ditu hurrengo minutuak. Zuen baimenarekin hementxe bigarren kafean, naiz irratian. Eskukalba bate zeu elikatu ustean Eta askoz gehiagorako denborarik gabe entzuleok agurrere esan behar dizuegu. Eguerdiko 12 bueltan dira eta Julen Goikoetxe Orbegozo datorren aster arte. Aio. Goiure Zizarandia bihar arte. Eta zuek entzuleok bihar plazer baduzue gu goizeko 10 eta 5 hementxe izango gara. Bigarren kafean. Zaindu asko, bihar arte. Azukre urtua aurki Keep calm and bigarren kafea.